Karo, baina horra bantaina iraiak zeukan ze ikusi egindu. Bai, Estetikoki asko iketzen aldatuko ez da peli. Klasiko. Kantua bera ere oso klasikoa. Eske, La Tigresa del Oriente da... Bai, beti bezala da, bai. La Tigresa del Oriente... Kauzuek ez duzu ezagutu... Ideiarik ere. Bazu... Iraiak 11 eguna proposa. Hauen kantua jartzeko. La Tigresa del Oriente, Delfin Kispe eta... Ez, Delfinen asolik zen Iraiaren 11koa. Bai, genozidorekin ere lotu. Bai, horregatik. Bestea izan zen, bueno, gaur egun galdetuko nieke ea zer pentsatzen duten egin zuten kantari buruz. Wendy Zulka, Delfin Kispe eta Israel, qué bonito es Israel. Hori, entuteras kantare, entuteras bailares. Oso abestia raro ikustea. Oso bizarroak ziren. Gaizki sartutako abesti bat. Zeharo handino handien pertsonak. Oso gaizki sartutako abesti bat. Israel babesten. Oso gaizki sartutako abesti bat, bai. Bueno, nahi duzu anekdota bat. Wendy Zulkarenako beak dira, kaso. Saio hori grabatu zenean ni hor negoen. Zu izan zinen? Ez, nik ez enuen proba hori egiten. Hau da, zuk bazenekien galdera bezala atera behar nuela, eta etzen nian aldez aurretik abisatu. Ez, ezin dut. Claro, hor kontratuan firmatzen da. Ezin direla galderak esan? Bai. Ostras. Banikien, bai. Izena man izan manuen, akaso niri aterako zitzen nire galdera. Ondo. Hori, galdera hori erantzuten ez dakit. Ez dut uste. Ideiarik ez edukat. Saiatu dezakezu, ez dakit. Ekarri beharko dugu agian galderaren egilea. Zatxarra. Hori, iraia jakingo du nor izan dan. Bai. Baina, bueno. Minutu bat, 30 segundu falta direnean, hemen utziko dugu, eta bihar ikusiko gara elkar. Iker, biharreko kantazte abestiarekin. Ez badago lako ez da albisterik. Bueno, vale. Bestera ez etorri. Bihar arte. Aio. Informazioaren aria, naiz irratian. Pegi Lekuona. Egunon, goizeko 8 dira, ongi etorri naiz irratira. Irregulartasun larriak topatu dituzte Serbinabar enpresaren 3 esleipenetan. Nafarroako ustelkeriaren aurkako bulegoaren esanetan, Belateko tunelen bikoizketa, erabat baliogabea da. Iraia Kamra, egunon. Egunon, Pegi, eta egunon entzule, Belateko kasuan, kontratazio mailaren presidentea gainotzeko kideen irizpidea jakinda egin zuen Serbinabar eta akzionako osaturiko aldi baterako enpresa elkartearentzat. Etxe bizitzen kasuan, txosten juridikoak eta kontratazio mailaren aktak falta dira. Los informes de la oficina se enmarcan en el ámbito administrativo, no constan otro tipo de responsabilidades, ni se han detectado conflictos de intereses. Txostena argitara atera ostean, Javier Espartza UPNren bozeramaleak parlamentuan gogor egin du Nafar gobernuaren aurka. La Oficina Anticorrupción está diciendo que es nulo de pleno derecho la adjudicación de los túneles de Belate, la adjudicación de nada más y nada menos que 76 millones de euros a una UTE en la que está la empresa de Santos Cerdán. Espainiar politikaren azken talka, bueltaren azken etapako protestek eragin dute. Pedro Sánchez eta bere exekutiboak protestak defendatu izanak, arrangura eragin du Pepen, eta ondorengo esan zuen Sánchezek igandean. Y vaya por delante nuestro reconocimiento y respeto absoluto a los deportistas, pero también nuestra admiración a un pueblo como el español que se moviliza por causas justas, como la de Palestina. Madrilgo PPek Hamasen ekintzak nabarmentzen ditu eta Israelen aurkako antisemitismoa egotzi die kalera irten zirenei. Alfonso Serrano. Lo que existe es un tufo antisemita nazi que utiliza una supuesta causa pro-palestina para realmente demostrar lo que son, ¿no? Adirazpenak adierazpen errealitaterik bortitzena da, 10 minutu izaten dituztela gaztatarrek, euren etxe bizitza edo babeslekuetatik korrika irteteko Israelgo armadak bombardaketa egingo duela ohartarazten dienetik.
Eta bien bitartean Gazairiko portuaren inguruko auzoak ditu, gaur, jomugan armada sionistak eta eraikin altuenen aurkako operazioekin ere jarraitzen du. Euskal Herriko politikagintzari dagokionez, Eneko Anduezak galga ezarri asmo du eskuduntza eta estatusaren arloetan. Ikusten dugu, EAJak urduritasun apur batekin egingo diola aurre ikasturte honi beti ere Madrilera begira. Eta uste dugu urduritasun hori ez dagoela justifikatuta. Etorkizuneko estatutuaren negoziaketan eta falta diren transferentzietan aurrera egin dezakegula uste dugu. Denbora egongo da horretarako. Eta Miguel Tellado PPko idazkari nagusiak ez du zalantzarik utzi Bizkaiko zuzendaritzan egin duten aldaketaren zergatiaz. EAJaren motoeremuan sartu nahi dute eta horretarako aldaketa estrategikoak egin behar dituztela uste du. Creo que la llegada a la dirección del partido de Javier de Andrés marca una situación que desde luego es un antes y un después, porque sus posiciones políticas están acorralando al Partido Nacionalista Vasco. Javier de Andrés ha sido capaz de desvestir la gran mentira de la buena gestión del Partido Nacionalista Vasco. Y creo que en ese camino el Partido Popular tiene un gran espacio electoral de avance. Aspiramos a ser un partido referente de todos los que quieran un cambio. Eta nabarmendu beharra dugu ezinbestan ere, Elala, Beseka, Esteilas, Etxalde eta Iruk kritikatu dute Lakuako gobernuak pentsiodunen mugimenduak aurkeztutako herri ekimen legegilearen aurka argitaratutako txostena. Sindikatuen iritziz EAJ eta PSEek aitzakitzat hartu dute 80.000 pentsiodun pobrezian iraunarazteko. Eguraldia eta trafikoa naiz irratian. Errepidetan bada nabarmentzeko jazoerarik? Ohiko autopilaketak daude Bilbo, Barakaldo, Galdakao eta Leioa inguruan, beraz kontuz puntu horietan. Adibili zorua labainkor dagoelako gaurko honetan, Euskal Herria lainotua esnatu dako izonetan eta nabarmenduko dugu Gasteiz Iruñan 14 gradu dauzkagula, 16 gradu Donioan Egarazin, 17 gradu Maule, Baiona eta Donostian, eta 18 gradu berriz Bilbon. Eguraldiaren nondik norako guztiak, Iker Ibarluzeak. Jasotzera eta egonkortzera egingo du eguraldiak astearte honetan. Goizean hodei dezente agertuko da Ipar Isurian eta bereziki ekialdean, gehien bat Nafarroa ipar partean eta Pirinio kontran. Bertan gainera goizeko lehen orduan ez da baztertu behar tantaren botatzea, alare ezer gutxi izango da eta goizean zehar ostarteak irikitzen joango dira. Ego Isurialdean aldiz, goizean goizetik ostarte politak nagusituko dira eta pixkanaka gainera zerua urdintzen joango da. Arratsaldean hodei baxuak desagertu egingo dira lurralde osoan eta arratsaldeko lehen orduetan soilik goi-hodei fin batzuk ikusiko ditugu zeruan. Gauean goi-hodei fin hauek desagertu egingo dira eta zerua garbi geratuko da. Haizeak goizean alakor xamar joko du, hegoaldean ego ukitu batekin, arratsaldean ipar-ekialdeko haizea lurralde osora zabalduko da eta bolada bizixea horren bat edo beste utziko du. Temperatura minimoak bera egingo dute, 10 eta 17 gradu bitartean errendituko dira. Maksimoek aldiz gora egingo dute, bereziki Ego Isurian eta bertan bero puntu bat ere izango da. Kantauriar Isurialdean oso neurri politiko temperaturak izango dira, 22 eta 25 gradu bitartean errendituz. Ego Isurialdean 26 eta 30 gradu bitartean errendituko dira. Temperatura freskoanak kostaldean neurtuz, altuenak aldiz herriberan. Joarra Izpurua teknikan irailak 16 da asteartea. Informazioaren aria. Espainiar politikaren azken talka, bueltaren azken etapako protestek eragin dute. Pedro Sánchez eta bere exekutiboak protestak defendatu izanak arrangura eragin du Alderdi Popularrean eta hainbat hautetsi diskurtsoa modulatuz joan dira protestek aurrera egin duten heinean. Madrilek hartu behar zuen bueltaren azken etapa, baina maiera bertan bera gelditu zen Palestinaren aldeko protestak zirela eta. Pedro Sánchezek kalera irten ziren manifestarien alde egin zuen. Y vaya por delante nuestro reconocimiento y respeto absoluto a los deportistas, pero también nuestra admiración a un pueblo como el español que se moviliza por causas justas, como la de Palestina. Adierazpen hauek ez dira ausazkoak izan. Malagan Andaluziako hauteskunden aurre kanpainako mitin batean adieraziak izan dira, bertaratuen artean Palestinako banderak banatu zituztelarik eta pantailetan Palestinako beste bi bandera erraldoi zeudelarik. España hoy brilla como ejemplo y como orgullo. Ejemplo ante una comunidad internacional donde ve cómo España da un paso al frente en la defensa de los derechos humanos,
y también orgullo de ver un país tan plural como el nuestro, tan diverso en lo territorial como el nuestro, pero que sin embargo nos ponemos todos de acuerdo en una causa justa que son los derechos humanos. Así que vivan los derechos humanos y viva el pueblo español. Deigarriak izan dira ere Oskar López eraldaketa digital arloko ministroaren adierazpenak, bera ere Madrileko autonomia erkidegoko aurre kanpaina bete-betean dago, eta ondorengoa esan du Europa Press agentziaren ekitaldi batean. Ekitaldira Palestinako banderaren pin batekin joan zen. El pueblo de Madrid, aclaro, por si alguien tenía alguna duda, no es de agachar la cabeza ni de mirar para otro lado. Desde luego ayer el pueblo de Madrid dio un grito al mundo en contra del genocidio y en defensa de la paz. Por lo tanto, eso es motivo de orgullo y no lo contrario. Sozialisten adierazpen hauek Espainiar estatuko politikagintza azoratu egin dute, horren adibide garbia da PPren egoera. Alberto Núñez Feijóok indarkeria politiko erabilizan egotzi dio Pedro Sánchezi. El presidente del gobierno, el señor Sánchez, es responsable de los actos de violencia que deberían avergonzar a cualquier persona que se preocupe por nuestro país. Madrilgo PPek Hamasen ekintzak nabarmentzen ditu eta Israelen aurkako antisemitismoa egotzi die kalera irten zirenei. Alfonso Serrano. Lo que existe es un tufo antisemita nazi que utiliza una supuesta causa pro-palestina para realmente demostrar lo que son, ¿no? Eztabaidaren marko berri hau Bilbon hasitakoarekin alderatu daiteke. EAJko hautetsi askok Bizkaiko hiriburuaren irudia lehenetsi zuten edo lotxaz hitz egin zuten. Arnaldo Otegik herri irratian protesta goraipatu ditu euskal gizartearen jarrera aintzindari gisa definituz. El pueblo vasco es un pueblo muy solidario con otras causas. Desde mi punto de vista, lo que ha ocurrido es que esa reacción popular, pues lo que ha hecho es poner en el orden del día y fundamentalmente en la realidad actual y en la realidad mediática actual un grave problema al que estamos asistiendo todos en directo, que es el del genocidio del pueblo palestino. Eta boikotak eragina duela aitortu du Netanyahu. Marco Rubio Ameriketako Estatu Batuetako estatu idazkariarekin batera emandako prentsaurrekoan azaldu du, bi herrialdeak gezur sinestezinen aurrean elkar babesten dutela presio egiten dieten gobernu haulen aurka. You stand with us in the face of terror, in the face of the incredible, I would almost say, Middle Ages lies that are directed against us, the rising anti-Semitism in the world, and really the weak governments that are putting pressures on us. Halaber, Israelgo atzerri ministro Gideon Saarrek BDZ-aren aurkako legeak sustatzeko eskatu die Ameriketako Estatu Batuetako legegileen ordezkaritza bati. Agerraldi honetan ere Pedro Sánchezen aurka egin du 1492ko judutarren kanporaketa oraitaraziz. It's amazing the fact that Spanish current leaders ignores what they had done during their history to the Jewish people. I mean, one of the hugest ethnic cleansing on earth was the deportation of all the Jews from Spain at 1492. Eta nazioartera begirare jarri beharra dugu, esanez, Dojako goi bilkuran Arabiar Islamiarrak Israelek Katarren gauzatutako erasoa gaitzetsi eta defentsa mekanismo bateratuak aldarrikatu dituela. Egoi Belategi, egunon? Egunon pei, egunon entzule guztiak. Arabiako Golkoko Kooperazio Kontseiluak aginte militar bateratuari beharrezkoak diren neurriak hartzeko eskaera luzatu dio. Eskaera honek Saudi Arabia, Kuwait, Oman, Katar, Arabiar Emirerri Batuak eta Bahreini eragiten die. Beraiekin batera, Kooperazio Islamikoaren antolakuntzak batasuna eta erasoaren gaitzespena aldarrikatu du. Dojako eraso hori Arabiako Golkoaren bake eta egonkortasunaren aurkako mehatxu ala Israelen muturreko eraso gisa definitu dute. Herrialde sinatzaileak prest daude Katar babesteko gaitasun osoak mugiarazte aldera. Hala zigorrak ezarri, armen banaketa eta garraio oztopatu edota erlazio diplomatikoen egoera aztertzeko. Neurriok ezbaian utzi ditzakete azken urteetan Arabiar Emirerri Batuek, Bahreinek eta Marokok Israelekin adosutako errekonozimendu eta herrien arteko itunak.
Eta errealitaterik gordinena Gaza hirikoa une honetan 11 minutu izaten dituzte bertako herritarrek beraien etxe bizitzala babeslekuetatik korrika irteteko Israelgo armadak bombardaketa egingo duela ohartarazten dienetik. Eta baita Gaza hiriko portuaren inguruko auzoak orain ditu jomugan armada sionistak eta eraikin altuenen aurkako operazioekin jarraitzen du. Hala da Pelli, atzo Israelgo armadako hegazkinek Gafri dorrea suntsitu zuten Gazako zerrendako eraikin altuena. Gazako portuko auzoan zegoen dorre hau 18 solairu zituen eta gerraren ondoriozko kalte handiak zituen arren milaka herritar palestinarrek hartzen zuten babes bertan. Portutik gertu zegoen ere Aljundi izeneko dorrea. Guztira, bi auzo horietan 5 dira Israelek suntsitu dituen etxe bizitza dorreak azken orduetan eta betiko argudio berberak emanez. Hamaseko kideek Israelgo tropak zelatatzeko erabiltzen zituztela. Israelek arrodio bere bombardaketen berri ematen diela gazatarrei eta horrek heriotzak mugatzen dituela, baina errealitatea bestelakoa da. Nazioarteko albiste agentziek jasotako adierazpenetan eraikina ebakuatzeko agindua 10 minutu lehenago jaso zutela azaldu do beto esanda barkatu Aljundi dorrean bizi zen gazte honek. Korrika eta guztia atzean utzit atera zirela dio 22 urtez bere etxea izandako atzean utziz. Orain bizirik daude bai, baina ez zuten ora joan ez da jatekorik ere 100.000 palestinarrek bezala Gazako zerrendan. Azken egunetan aurretik Gaza hiritik alde egindako jendea bueltatzen hasi dela zabaldu da Israelek humanitario gisa izendatu duen Almawasi gainezka dagoelako. Geroxeago ere berriro egingo dugu batzurekin nazioarteko albistak aipatzeko gai. Gero arte. Informazioaren aria. Goizeko 8:04, Nafarroako ustelkeriaren aurkako bulegoak Serbinabar enpresaren irregulartasun gehiago topatu ditu. Irregulartasun larriak topatu dituzte intzutzen 3 esleipenetan, horietako bat belateko tunelen bikoizketa lanak dira, eta bulegoaren esanetan erabat baliogabeak diren lanak dira hauek. Tunelaz gain, ustelkeriaren aurkako bulegoaren esanetan, irregulartasun administratiboak egon dira ere herripagainako etxe bizitza babestuen 2 esleipenetan. Belateko kasuan kontratazio mailaren presidenteak gainontzeko kiden irizpidea jakinda egin zuen Serbinabar eta Akzionak osaturiko aldi baterako enpresa elkartearen alde. Etxe bizitzen kasuan txosten juridikoak eta kontratazio mailen aktak falta dira. Los informes de la oficina se enmarcan en el ámbito administrativo. No constan otro tipo de responsabilidades, ni se han detectado conflictos de intereses en los miembros de la mesa de contratación y la oficina tampoco aprecia perjuicio económico o afectación para la hacienda foral. Felix Taberna lehendakari ordeak eman du irregulartasun administratiboen berri. Berretsi du, exekutiboak Nafarroako ustelkeriaren aurkako bulegoari eskatutako txostenean ez dela delitu zantzurik identifikatu. Guztiz bestelako irizpidea ere ezarri du Javier Espartza, UPNren bozeramaleak gogor egin du Nafarroako gobernuaren aurka. La Oficina Anticorrupción está diciendo que es nulo de pleno derecho la adjudicación de los túneles de Belate, la adjudicación de nada más y nada menos que 76 millones de euros a una UTE en la que está la empresa de Santos Cerdán. Bueno, pues si esto les parecen pequeñas irregularidades, pues lo tendrán que explicar. Tendrá que explicar María Chivite por qué ha terminado adjudicando a una UTE en la que está una empresa de Santos Cerdán 76 millones de euros y hacerlo en un procedimiento que, según la Oficina Anticorrupción de Navarra, es nulo de pleno derecho. Eta deigarriak izan dira ere, Oskar Txibite lurralde kohesiorako kontseilariak zein Manu Ayerdi garapen ekonomikorako kontseilariak gauzaturiko agerraldiak. Lehenbizikoak ustelkeria zantzu guztiak ukatu ditu eta bigarrenak hotel batean Nasubinsako zuzendari ohi gisa gauzatutako lana defendatu du. La adjudicación de las obras de Belate es legal y transparente y que irregularidades administrativas no son ilegalidades y mucho menos corrupción. No paraliza la ejecución de las obras. Que suponen más una interpretación parcial y particular de las actuaciones, que no hubo trato de favor a ninguna de las partes y a ninguna empresa.
Arlo politikotik ere esango dugu, Espainiako Alderdi Popularreko idazkari nagusi den Miguel Telladok ez duela zalantzarik utzi Bizkaiko PPko zuzendaritzan gauzatutako aldaketaz. Eusko Alderdi Jeltzalearen boto eremuan sartu nahi dute eta horretarako aldaketa estrategikoak gauzatu behar dituztela uste du. Telladoren hitzetan ez dago denbora galtzerik eta hauteskunde estatalei begira PPk prest egon behar duela azpimarratu du. Horregatik Raquel González eta Eduardo Andrade baztertu dituzte eta gestora berri bat izendatu dute Bizkaiko zuzendaritza berritzeko bidean. PPren zuzendaritza nazionalaren arabera etapa berriak aldaketa eta irekiera gehiago ekarri behar ditu Bizkaian eta Euskal Autonomia Erkidegoko benetako gobernu alternatiba izatea dute helburu. Telladok zuzenean jo du EAJaren aurka esanez jeltzaleek zentro eskuinetik alde egiten dutela eta Bilduren kopia txar bat bihurtu direla. Bere esanetan Javier de Andrés Euskadiko PPren presidenteak akuilatu egin du EAJ eta jeltzaleen kudeaketa onaren gezurra agerian utzi du. Creo que la llegada a la dirección del partido de Javier de Andrés marca una situación que desde luego es un antes y un después, porque sus posiciones políticas están acorralando al Partido Nacionalista Vasco. Javier de Andrés ha sido capaz de desvestir la gran mentira de la buena gestión del Partido Nacionalista Vasco. Y creo que en ese camino el Partido Popular tiene un gran espacio electoral de avance. Aspiramos a ser un partido... PPren zuzendaritza nazionalaren arabera etapa berriak aldaketa eta irekiera gehiago ekarri behar ditu Bizkaian eta Euskal Autonomia Erkidegoko benetako gobernu alternatiba izatea dute helburu. Eta gaurkotasun politikoaren beste protagonistetako bat ere bada Eneko Andueza, galga ezarri duelako eskuduntza edota estatusaren arloetako proposamen eta eztabaidei. PSeko idazkari nagusiak, sailburuak eta legebiltzarkideak bildu ditu ikasturte hasieranen gakoak nabarmentzeko eta hautetsi sozialistaren lehentasuna errekorreko aurrekontua lortzea izango da. Imanol Pradales lehendakariak estatutu itun berri bat lortzeko negoziaketak mugari gabe ezin daitezkeela luzatu berretsi ostean, Eneko Anduezak galga ezarri du. Ikusten dugu, EAJak urduritasun apur batekin egingo diola aurre ikasturte honi, beti ere Madrilera begira. Eta uste dugu urduritasun hori ez dagoela justifikatuta. Etorkizuneko estatutuaren negoziaketan eta falta diren transferentzietan aurrera egin dezakegula uste dugu. Denbora egongo da horretarako. EH Bildu ere ez da libratu, Anduezak dio ez dagoela denborarik alderdi soberanistaren kontra esan guztiak aztertzeko. EH Bildu ere bere kontraesanetan sartuta ikusi dugu. Herrialde itun handiak eskaini eta 40 urteetan eraiki dugun guztia zalantzan jartzen dute. Eta aldi berean EAJari zerrenda bateratu bat eskaintzen diote hauteskunde orokorretara joateko. Juan Maria Urtok indar politiko ezberdinen arteko akordioak sinatzaren alde egin du. Bere 3. legegintzaldiaren erdia igarota positiboki baloratu du orain arte egindako bidea. Akordio horien altxor bat direla dirazi du Bilboko alkateak. PSE eta EAJaren arteko lankidetza eta elkarlana goraipatu duen bitartean, oposizioari leporatu dio ezberdintasunak bilatzea emaitza politikoak helburu gizartearen kalterako izango dela. Creo y defiendo la política como la mejor herramienta para mejorar la sociedad. Y la democracia, la libertad, el respeto y los valores son las mejores bazas que tenemos para llevarlas adelante. Broncas y peleas, críticas y esos y tú más no son nuestro estilo. Zenbait datu ekonomiko eskaini ditu Bilboko ekonomiaren osasun onaren seinale. Aburtoren hitzetan alor honetan hiriak hobera egin azken hamarkadan eta adierazi du etorkizunean datuak hobetzea dela erronka. Izatez, Bilbok hobera egin du hamarkada honetan, eta hobetzen jarraituko du etorkizunean ere. Hiri honen garapenaren oinarriak jarri behar ditu gure aurrera bide ekonomiko eta soziala segurtzatzen duten proiektu eta ekintzen sare sendo bat eraikitzeaz. Udalak ere segurtasunaren gaian badu erronka, udaltzaingoarentzat errespetua eskatu du. Halaber, segurtasunaren gorakadak gezurtatu du, sare sozialen erabilera aukerraren ondorio baita pertzepzio hori. Quien quiera traer formas y estilos ajenos al debate municipal se confunde. Y lo que es peor, se significa como ajeno a colaborar en la mejora de sus conciudadanos. Y eso es lo que no nos podemos perder. Trabajo conjunto. Etxebizitzari dagokionean Bilboko udala Lakuako gobernuarekin gehien kolaboratzen duen udala dela nabarmendu du eta 7.000 etxebizitzetatik 1.300 legegintzaldi honetan eramango dituela adierazi du. Eta bere aldetik EH Bilduko udaltaldea gobernuarekin arlo estrategikoan akordioetara heltzeko prest agertu da. Hain zuzen ere, Aburtoren gobernu taldeari zubiak eraikitzeko eskaera luzatu dio, Bilbok akordio zabalak behar ditu.
Los gobiernos basados en la soberbia y el populismo se tienen que acabar. Hemos oído la palabra autocrítica, pero la verdad es que no la hemos visto en 50 minutos de discurso. Es necesario desarrollar formas de gobernanza cooperativa, aprovechar el auzolan colectivo para mejorar el bienestar de nuestras vecinas. Informazioaren aria. Mila bederatziehun eta hirurogeita hamabosgarren urtea Euskal Herriarentzat funtseskoa izan zen, dena jokoan zegoen garaia eta hau bera oroitarazteko, ulertzeko eta etorkizuna hausnartzeko asmotan Iratzar Fundazioak eta Ola Sodorrea Fundazioak mila bederatziehun eta hirurogeita hamabost dena jokoan zegoen urtea izeneko erakusketa ibiltari aurkeztu dute Azpeitian. Erakusketaren bitartez, 75 borrokak, ilusioak eta zapalkuntzak gogoan hartu nahi dira. Erakusketak 5 atal dauzka, lehenbizikoan 50 hamarkadako Euskal Herria ala estatu kolpearen bueltako testuinguru historikoa aztertzen da. Urrengo paneletan Gernikako aberri egun bateratua, Burgosko prozesua, kartzela eta torturak agertzen dira, baita Loboren infiltrazio ere. Eta erakusketa benetan unkigarria bihurtzen da 3. atalean, bertan Txiki, Otaegi eta Tupa horitzen dira askatasunaren alde borrokan hil ziren militanteak, eta memoria ez da soilik hitzez egiten, ikusgai daude, Otaegik erabilitako azkeneko jertxea, artilezkoa, eguzki formako marrazkiekin eta Txikiren eskalada kaskoa eta 2 pipa ere. Baita, Paristik Hendaiara egindako mobilizazio batean erabilitako pankarta erraldoia ere. Azken paneletan, trantsizio politiko eta 78ko erregimenaren bueltako hausnarketak aurkezten dira. Duela 50 urteko Euskal Herria gogora, egoera hori laburki badare, esan bezala gogora ekartzeko. Bide gurutze batean zegoen duela 50 Euskal Herria. Alde batetik, diktadura frankista bat. Atzo bertan ere aurkeztu zuten ikusentzunezko pieza bat, non Txiki eta Otaegiren irudiak gaur egungo Azpeitia eta Zarautzi begira agertzen diren, Ofeko ahots batek lagundua, pieza hau arratxe hontan ikusgai izango da naiz.eusen, eta Irati Jimenez eta Floren Ahoitz mintzatu dira ekitaldian, Ola Sodorrea Fundazio eta Iratzar Fundazioko balendakariak urren ez urren, Jimenezek azpimarratu zuen oroitaraztea ezinbestekoa dela, aztearen arrisku handia delako eta frankismoaren zurik eta saiakera gero eta nabarmenagoak daudelako. Beti izan da fundazioaren asmoa presente edukitzea, ez soilik denbora presentea, denbora pasatua ere bai, denbora futuro eraikitzeko hori baita gakoa gure ustez. Txiki eta Otaegiren inguruko gertaerak ezinbestekoa dira, gure herriaren kontzientzia kolektiboaren osaketarako, eta indar kolektibo bat, errenditzen ez den eta amore ematen ez duen indar handi bat erabili behar dugu. Ahoitzek berriz hausnartu du 1975ean aukera bat galdu zela Euskal Herrian, eta orain historia berreskuratzeko eta etorkizuna esku propio zartzeko garaia dela oroitarazi du. Eta Euskal Herriak mezu krudel hori ulertu zuen. Euskal Herriak ulertu zuen, eta horregatik kalera atera zen Euskal Herria. Eta horregatik 50 urte hauetan kalera atera gara, eta kalera ateratzen ari gara oraingoan ere. Euskal Herriak ulertu zuen, eta geroztik ere ikasi eta berriro ulertu du, urte haietan aukera handi bat galdu zela. Frankismoarekin hausteko aukera, Espainiar estatuan menperatutako herrien autodeterminazio eskubidearen aukera ere bai. Gerokoak etorri dira gero, eta kate horretan gaude oraindik nolabait lotuta askatu nahi badugu ere. Geure bidea egin nahian, lotura horiek hautsi nahian, eta urratsa handiak eman ditugu azken urtetan. Aitortu behar dugu. Bidea oso zaila izan. Goizeko 8:25 direlarik ere esango dugu, Usarek bigarren konferentzia antolatuko duela, urriaren 18 nazioarteko adituekin, ezin da gehiago luzatu lelopean, gatazka konpontzeko hainbat eredu aztertuko dira, eta Irlanda eta Hego Afrikako ordezkariek hartuko dute parte, bertako adituek eta biktimek lekukotzak eramango dituztelarik. Horien artean Michael Courbertek hartuko du hitza, Irako kidoia zena, urte luzez preso egon zena. Gaur egun 25.000 preso errepublikano ohi biltzen dituen erakunde bateko zuzendaria da, eta laguntza eskaintzen du eta dizkidetza sustatu. Courbertekin batera Roef Meyer Hego Afrikarrak ere parte hartuko du.
Nelson Mandelaren gobernuko lehen ministro zuria izan zen eta bere herrialdeko apartheidaren amaieraren sustatzaile nagusietako bat izan zen. Horiekin batera Olatz Iglesias Mujika, presoen alaba, Carlos Martín Beristain, Latinoamerikako hainbat gatazketan parte hartu den mediku eta psikologian doktorea, Paco Etxeberria antropologo forentzea eta Maria Jauregi etaren biktima egongo dira. Aurkezpenean sarek azaldu du konferentzian aztertuko duten puntuetako bat izango dela gatazkaren konponbidea bilatzea aldera, espetxean jarraitzen duten 126 presori espetxe politika arrunt aplikatzea. Bizikidetzaren eta bakearen arloari dagokionez, guztiok pausoak ematea eskatu du, biktima guztien egoerari irtenbide justu emateko salbuespenik gabe. Informazioaren aria. Hiru minutu goizeko 8:30 izan daitezen, Donostiara begira jarri beharra dugu, izan ere mugikortasun agente batek ez duela euskara beharre batzi dute. Donostiako udaleko langileen batzordeak salatu denez, azken hilabete luzeetan epaileek zenbait abokatu eta sindikaturen laguntzaz euskararen aurkan martxan jarritako oldarraldi indartsuak bere horretan jarraitzen du. Sententzionek berretsi du udal lanpostu guztiei hizkuntza eskakizuna jartzea ez dela legezkoa, naiz eta udal langileek azken urteotan bere burua euskalduntzeko bitarteko guztiak jaso dituzten eta asko euskaldundu diren. Era berean, epaiari aurre egiteko eskatu diote udalari, indar politikoetako arduradunei dei egin diete, astearte eguerdiko protestan parte hartzera ere. Eta bestelako polizia talde bat ertzaintza ere bada, ela sindikatuak bertan sartzeko frogak aldatzeko, dimisioak argitzeko eta bestelako eredu polizial bat sustatzeko eskatu du. Ohar batean sindikatuak eskatu du premia zalda daitezela opakoak diren hautaketa eta ebaluazio prozesuak, izan ere hurbileko polizia eredua eta estandar handiak lortzeko beharrezkoa da gizartearen aniztasuna islatzen duten eragileak izatea. Ikastegiko eta saileko hainbat arduradunek egin ditzaketen irregulartasunak azkeneraino ikertzeko eskatu du. Era berean, elak zehaztu du argitu dadila zergatik dimititu zuten duela hilabetera arte akademiaren buru ziren 2 pertsonek eta arkautin eman behar den prestakuntzari eta polizia ereduari buruzko eztabaida zabaltzeko eskatu du. Informazioaren aria. Ela, Lab, SK, Esteila, Setxalde eta Hiru kritikatu dute lakuak pentsiodunen mugimenduak aurkeztutako herri ekimen legegileari kontra argitaratu duen txostena, sindikatuen aburu, EAJ eta PSek aitzakitzat hartu dute 90.000 pentsiodun pobrezian iraunarazteko. Ohar batean gogoratu dutenez, 5 hilabetez Euskal Herriko pentsiodunen mugimenduak lanean jardundu babesa biltzeko el baten alde. Honen xedea da gutxieneko pentsioa Euskal Autonomia Erkideguko gutxieneko soldatarekin parekatzea. Ekinbide horren aldeko 154.000 sinadura baina gehiago jaso dira eta Euskal Gehiengo sindikalak prozesu horrekin bat egin du baita bere ekarpena egin ere. Hala ere, milaka sinadura horiek legebiltzarrera iristerakoan lakuak elari buruzko txosten tekniko ez lotesle bat egin zuen eta ekinbidearen kontrakoa izan da. Sindikatuek uste dute txostena ez dela ez teknikoa ez juridiko, aldiz kutsu politikoa duen dokumentu bat da eta horrek islatzen du Eusko Jaurlaritza osatzen duten alderdiek ez daukatela inolako asmorik pentsiorik apalenak jasotzen dituen jendeari erantzun bat emateko sindikatuek nabarmendu dutenez. Sindikatuek EAJ eta PSeri leporatu diete borondaterik ez izatea ekinbidea tramitera onartzeko ere. Onartu ezean, langileriaren kalterako izango dela ohartarazi dute bereziki ordea emakume pentsiodunen kalterako. Eta Araba, Bizkaia eta Gipuzkoako gasunek 12.729 milioi euro bildu dituzte urtarriletik abuztura bitartean, iazko aldi berean baino 9,7 gehiago. Zerga bilketak gora egin du 3 lurraldetan, Gipuzkoa izan da diru bilketaren 100 hazkunderik handiena izan duen herrialdea, 13 gehiago sartu baita, Araban berriz hazkunde 9,5 izan da, guztira 1.923 milioi bilduz, hau da 2024 urteko lehen 8 hilabetetan, baino 167 milioi euro gehiago, Bizkaian berriz, foru kutxek 6.628 milioi euro sartu dituzte, ondorioz iaz jasotako diru kopuruarekin alderatuz gero 7,4 gehiago delarik. Eta azkenik, lan eta ekonomi kontuetan ere esango dugu, lanbide heziketako ikasturtea dagoeneko hasia dela Hego Euskal Herrian, 80.000 baino gehiago
eskaintzarekin. Hori gutxi ez eta enplegagarritasun tasa 180%koa da egun, milaka dira formakuntza honetan beharra daukaten enpresak. Euskal Autonomia Erkidegoaren kasuan ikasturteari hasiera ofiziala emateko ekitaldia Elgoibarko Meka Lanbide Heziketako ikastetxean egin zen. Formakuntza eredu hori Gipuzkoan eskaintzen hasi zirenetik 125 urte pasa dira eta Imanol Pradales lehendakariak berak parte hartu zuen bisitan. Eta zentzu horretan, lanbidek heziketak Euskadin izan duen garrantziaren eta bilakaeraren ikurretako bat da batetik Elgoibar bera, Ergia, eta hemengo zentroak, ezta? IMH eta Meka. Eta bereziki zoriondu nahi dut, gaurkoan Meka Lanbide Eskola, 700 bat ikasle dituena, gure lanbide heziketako tradiziorik onena ordezkatzen duzuelako, Jose Mari, eta uste dut hau ere esan beharra dagoela. Euskal Autonomia Erkidegoko lanbide heziketan 50.902 ikasle hasi dira dagoeneko heziketa zikloetan, ziurtagiri profesionaletan eta espezializazio ibilbideetan ikasten, eta 12 asteetan kopuru hori gainditzea aurre ikusten da matrikula urriaren 17 arte dagoelako irikia. Ikasleen azkundea lurralde guztietan ageri da. 7.261 Araban, 24.370 Bizkaian eta 19.071 Gipuzkoan eta bereziki lehen mailako ikastetetan 4,8 egin baitu gora. Generoari dagokionean emakumezkoen izen emateak ere gora egin du, emakumeak 35,6 dira dagoeneko eta gero eta presentzia handiagoa dute sektore estrategikoetan ala nola industrian. Nafarroari dagokionez lanbide heziketako 24 arlotako 178 hezkuntza ziklorekin eta programekin hasi da ikasturtea eta horrek esan nahi du aurreko ikasturtea baina 6 ziklo gehiago eskainiko direla. Nabarmentzekoa da lanbide heziketa duala orokortu egin dela eta ikasturte honetan 16.000 ikasle baina gehiago izango direla. Euskarazko zikloen eskaintza 2 ziklo berrirekin gainditzen da gainera, administrazio kudeaketatako erdi maila sakanan eta administrazio kudeaketako erdi maila Mendillorrin. Eta berriro ere nazioartera begira jarri beharra dugu, batetik Alemanian eskuin muturreko AfD alderdiak gorakada historiko izan du Renania iparralde Westfalia landeko udala hauteskundeetan. Eskualde hau da Alemaniako populatuna 19 milioi biztanlerekin eta sozialdemokraziaren gotorleku izandakoa da urteluzez. Egoi Berategi, egunon berriro ere. Egunon Pegi, eta bai albistek ezkagarria pasaden igandean egin ziren hauteskunde hauetan, AfDek bere babesa 4,5%era igo baitzuen duela 5 urteko emaitza 3 iztuz. Hala, alderdi neofasistak sendotu egin du bere presentzia mendebaldeko Alemanian ekialdeko lurraldetatik harago. Lehen indarra, oraindik CDU eskuineko alderdia izan da, baina emaitza historikoki txarra izan da beraientzat ere barkatu. Bien bitartean, SPD, sozialdemokratak bigarren lekuan geratu dira, baina boto galera nabarmena izan dute batez ere krisi soziala bizi duten hiri industrialetan. Gainbera nabarmena izan du ere, berden alderdiak eta lehen aldiz AfDren atzetik geratu dira hauek. Testuinguru honetan ikusi da, azken hilabeteetan AfD alderdia azten ari dela inkestetan. Diskurtso radikalak migrazioaren aurkako mezuak eta elite politikoarekiko kontrako jarrera jendartearen sektore zabaletan eragina izaten ari da, baina batez ere langilerian eta abstentzioan zegoen hauteslegoaren artean. Eta Donald Trump Ameriketako Estatu Batuetako presidenteak iragarri du Venezuelatik zetorren beste txalupa bati eraso egin diotela Karibe itsasoan, narkotrafikoarekin lotura zuelakoan. Erasoak 3 hildako utzi ditu. Tentsio militarrak beraz gora egiten jarraitzen du Washington eta Caracasen artean Venezuelatik zetorren txalupa baten aurkako bigarren erasoaren ostean. Trumpek Truth Social sare sozialaren bidez eman ditu erasonen xehetasunak, antza denez, astelehen goizaldean izan zen aire bidezko erasoa, Trumpek gaineratu duenez, identifikatutako 3 narkotrafikatzaile zihoazen ontzian, eta guztiak oso arriskutsuak zirela dio. Karibe itsasoko nazioarteko uretan gertatu da hau, eta Trumpek eraso gehiagori atea zabalik utzi die, Estatu Batuetara Venezuelatik kokaina heltzen jarraitzen duen bitartean. Bada, Trumpen administrazioak ustezko eguzkien kartelaren buru izatea leporatzen dio Nicolás Maduro, Venezuelako presidenteari, eta entzun ongi, 50 milioi dolarreko saria eskaini duelako bere atxilotzen laguntzen duen informazioagatik. Berehala erantzun dio Madurok berak Trumpi. Trato de ser prudente, pero muchísimos más preparados, porque además tenemos a millones de hombres y mujeres entrenándose, preparándose para defender la patria grande si lograran
Venezuelak ez duela gerrarik nahi berretsi du Madurok, baina estatu batuek hala nahi badute, prest egongo direla esan du, une honetan milioika miliziano entrenatzen ari direla gogora ekarriz. Hoy puedo anunciar que las comunicaciones con el gobierno de Estados Unidos están deshechas por ellos, con sus amenazas de bombas, muerte y chantaje. Así no funcionamos nosotros. Bien arteko harremanak beraz, punturik txarrenean daudela baieztatu du Madurok eta bere gobernuak ez dituela sekulan mehatxuak onartuko. Edozein kasutan, zalantzan jarri du berriz ere, erasoa bera burutu izana eta erasoa benetan gauzatu izan balitz honen legezkotasuna zalantzan jarri du ere Venezuelako presidenteak susmagarriak zuzenean erail zituzelako euren errugabetasun presuntzioa errespetatu gabe. Eskerrik asko di. Gero arte. Kirol aria naiz irratian. Kirol kontuekin borobilduko dugu goizontako albistegia, izan ere Mutrikuko Galernak ez du barkatu eta Einaut Urreisti eta Tibol Bask dira Jaialai Ligeko lehenbiziko finalistak, Mutrikuko aurrelariak Joan eta Lekerika mendean hartu zituzten, bereziki bigarren setean, non guztiz nagusi izan ziren. Partida hasieran bibikoteko oreka erakutsi dute, baina pixkanaka aurretik bere ausardia eta joko teknikoa baliatu zituen abantaiak lortzeko. Bi pareta txokoko jokaldiak eta horrela heldu ziren azken markagailura 6 eta 15 eginez. Emakumezkoen kategorian ere bada finalista bikote bat, Oiana Sorozabal eta Arai Lejardi. Lejardik erakustaldea eman zuen eta argi utzi zuen zergatik den zageroen artean onena. Sorozabalek berriz, udako pausoa emandu aurrera konfiantzaz eta eraginkortasunez. Urrengo astelenean hilaren 22an jokatuko dira bigarren finalerdiak. Emakumezkoetan Gogenola eta Goikoetxean neurtuko dira Ortiz de Mendibil eta Aldazabalen aurka, gizonezkoetan berriz Erkiaga Gorka eta Barandika López izango dira aurrez aurre finaleko azken txartelaren bila. Euskotrenek jakinarazten du. Bat gatoz zure irrika zuri gorriarekin. Eta San Mamesen Atletik anima dezazun, gure tranbiaren eta metroko 3. linearen zerbitzuak eskaintzen dizkizugu. Ordutegiak web orrian eta aplikazioan dituzu eskura. Egin bat mugikortasun jasangarriarekin. Euskotren, Eusko Jaurlaritza. Etxean berrikuntzak egin behar dituzu, behar duzun guztia daukagu. Sukaldeak, bainugelak, zeramika, armairuak, leihoak, zoruak, ateak, denedarik leku bakar batean. Alkain Hondarribia eta Alkain Astigarraga. Erantzunik profesionalena eta aholkularitarik onena mota guztietako etxeetan espezialistak direnen eskutik. Bai, Alkainen! Abona zaitez bosen denboraldi berrira, elkarrizketak. Aukeratu gure 5 abonu moten artean eta gozatu maite duzun musikaz preziorik onenean. Bilbao Orkestra Sinfonikoa, zure orkestra gara. Carrero erditik kentzeak askartu zuela trantsiziorako bidea zalantzarik gabe. Frankori eman zitzaion puntila. PZ-koak gure kontra sartu ziren. Zean kartzeran, egia esan da. Eta ziakoak izango zirela, eta ez bazien, ziakoan esku izan ginela. Erbesteko Jaurlaritzako lehendakaria Jesus Mari Leizaola garai horretan, urrengo egunean, atentatuaren urrengo egunean bota zuelako Euskaldunak ez dire izan, zen eta izango baziren, ni Euskaldun lehendakaria naizenez jakingo nuen eta ez dakit tutik ez. Carrero Blanco pasatzen zegonean, ni dano boligrafoa genuen aboan. Tous les commandos, ils savaient des stylos pour le bruit. Onda espansiba engatikan. Batzutan esaten dute horrek transizioa baldintzatu zuela, oberako, baina bai, agian oberako izan ziteken, baina momentuan behintzat erregimen frankistak gogortu zituen bere ekintza guztiak, 2 edo 3 urte oso gogorrak izan ziren. Gabeko 9 aldea etorri zen, eta, uste ez gendun notizio bat, nire haitxein bilekun zen, sarkentu eta etorri zen haitxeekin, eta haitxeik zaren dintzilion, modu hon bat, amai izateko 6.000 bertzio bela, eta nire haitxeik izatzi jola, da modu hon bat,
ama bat izemil berdu joela zateko. Y ens van deixar entrar a la mare, madre, hijo, y lo que le deia la madre, te van a matar. Y el chiqui, pero el pueblo, tienes todo el pueblo vasco como si fueran tus hijos. Me voy a quedar sin hijos. No, que tienes todo el pueblo vasco. Amai esan zion behar, irabaziko zula semepila, bai, hori hola izan zen, increíble, urte batzutan zenbat jende etorri izan. Zergatik txiki, etorkin asko Euskal Herrira, langileak eta bat txiki langile izan zen, fabrika batean sartu zen, Extremaduratik zetorren, eta orduan nolabait eskarmentu emateko, ez? Apurtzen zuelako erregimenaren diskursoa, ez? Euskaldunak dira separatistak, xenofoboak, razistak, eta begira. Hemen dago gazte bat Extremaduratik etorri berria eta gainera etan sartu da. Que el popolo unido vincerá en España come ha vinto en Italia. Liberación, a ver, España de Franco. Respecto a la sucesión a la jefatura del Estado, sobre la que tantas maliciosas especulaciones hicieron quienes dudaron de la continuidad de nuestro movimiento, todo ha quedado atado y bien atado. Juro lealtad al jefe del Estado y fidelidad a los principios del movimiento nacional y demás leyes fundamentales del reino. El día antes de morir, yo me acuerdo que me cogió la mano, estaba en la cama y estaba yo al lado, sentado al lado, me cogió la mano y me dijo, Alteza, lo único que le pido es que mantenga la unidad de España. Haustura ala erreforma. Belaunaldi baten autua ulertzeko podcasta. Asteazkenetan gaueko 9:00 Naiz Irratian, eta nahieran irratia.naiz.eusen eta podcast plataformetan. Informazioaren aria. Heldu zaigu analisi mailaren tenorea, egonkortzen goaz gutxinaka eta bueltan dugu gaur zuzendarien maila, Iñaki Soto Garagunkariko zuzendari eta Ainhoa Jauregi Hamaika Telebistako zuzendaria. Egunon? Egunon. Zer moduz, ikasturtera egokituak dagoeneko? Bai, ja badarat matzagu bi aste horrela eta ja jarria martxan. Bai, ja. Zer remedio. Aipagai ere izango dugu geroxiago estatusa eneko handu ezan, baina bazpare, ohartarazpena egitearren, legebiltzarreko lehenbiziko talde bilkura publikoa atzokoan egin zuten. Bai. Martxa, harrituta nago, nola jundiran gauza hauek luzatzen eta benetan esaten dute, maiatzak batetik aurrera eta ia hori urrira arte, aktibitate politikoaren maila jaitsi egiten da, bihurtzen da erabat protokolarioa, eta benetan uste dut arazo bat dagoela horrekin. Bintzat, gu lan egiten dugunez, hori denez gure materiala laneako oso evidentea da, eta harrigarria da, absentismoari buruz dauden diskurtsoak, gero ikusten dugunean, ez dut esaten lanik egiten ez dutenik. Ez dut esaten, pentsatzen dut egingo dutela, baina beraien aktibidadearen parte publikoa eta zentzu horretan kontuak ematearen partea, hor luzatu egin da, eta nik uste dut, ni behintzat, kanpotik ikusita, herritar bezala iruditzen zain nahiko kezkagarria. Bai, kanpotik begiratuta eta barrutik ere, osea, dena dijoa oso mantxo. Arlo guztitan eta, erabaki batzuk eta kontu batzuk badute bere garrantzia zenbait sektorentzako eta herritarrentzako. Orduan bai, nire ikuspegiare berdina da, Lana egingo dute, baina arindu behar da nola bait. Eta burokraziarekin, adibidez gurekin gertatzen da, komunikabideekin, etxeko lana jartzen dizkigute abusturako, diru laguntza diala, euskeran kontuak eta ez daukazu interlokutorerik. Orduan, iruditzen zait, administrazioa, klase politikoa hor, badago kritika bat oso utxala dena, oso, askotan ultraskuinak erabiltzen duena, esateko denak dia iguala, nik ez dute esaten denak iguala dienik, baina
bai iruditzen zaite gauza batzutan okerrera egin dutela, burokraziak oso gora egin duela, eta aldi berean kontuak ematearen hau moteltzen hasi dela. Así que ikuste dezunez, bai, bueltatu gara gogoz gainera. Bai. Ondo baderitzezue, utziko dugu aipagai hau urrengo analisi mairako, mamitsua delako. Eta lan asko egin dugu. Ez dut gauza gehiago aipatzen jarraitu nahi, jarraituko duzuelako, baina alderaketa bixi azkarra. Denbora tarte honetan, estatu frantsesak badu lehen ministro berria. Eta orain bagoaz gure lehenbiziko aipagaira, Sumut flotillak azken etapari ekin diolako Gazara bidean, segurtasunagatik aldaketa batzuk egin ostean. Flotilla nazioarteko uretan bilduko da laizter Italiatik, Tunisiatik eta Greziatik irten diren ontziekin. Hala ere segurtasunagatik itsasotzi batzuen edukiera murriztua da. Flotillak jakinarazi duenez Tunisian porturatutako ontzien aurka dronekin egindako bi erasoek oztopo logistikoek eta erregai eskasiak atzeratu egin dute ontziaren irteera. Bat egingo dugu, Mediterraneo itsasoan den Sumut flotillarekin, Itziar eskifaiaren parte da, egunon? Kaixo, egunon. Une honetan nuntza zaudete? Bai, gaude itsasoan Mediterraneotik aurrera egiten, Sizilia parean oraintze bertan. Ez dakit, Siziliatik eta Greziatik irten da kontziak dagoeneko batu dira, ala batzear daude? Beraiek eta urrengo orduetan edo bihar askoz jota beraiekin batzea espero dugu. Orain aipatu duzu uretan zaudetela, azken portua Tunezen utzi zenuten. Tunezetik Gazarako kosta bitarteko distantzia zenbat egunetakoa da? Gero, eguraldiaren araberako denbora izango da, eta baita ere, kontutan hartuta itsasontzi asko garela, oso mota, tamaina eta motore ezberdinak dituzten itsasontziak izanik, joaten gara geldoen doanaren erritmora, orduan atara ginenetik astebete 10 egun edo gehiago ere izan daiteke. Hor baita ere, irten aurretik 2 gauetan, dronen erasoak izan zenituzten, jakin nahi dugu, nolakoak izan ziren eraso hauek, ea ikusi zenituen zuzeuk ere drone hauen erasoak? Izan ere, lehenengo erasoa, berez Tunesen geldialdi tekniko hori egin genuen, orduan gehienak atzeden hartzera lurrera jaitsi ziren, eta batzu geratu ginen segurtasun ariketa egiten itsasontzietan, eta gu geunden justo erasotua izan zen itsasontzitik gertu, eta nahiko impresionantea izan zen, hori ez, susko leherkari bat jaurti zuen dron batek, baina hala ere, biharamunean komunikabide guztietan esan genuen bezala, hori ez, aspamegarratzen genuen, naiz eta hori impresionantea izan, ez, momentuan hori bizitzea, ez dela deus Gazan duela 2 urtetik ona bizitzen ari direnekin, eta horregatik nahi genuen aipatu, Israel ari zela arreta desbideratzen, ez, flotilla erasotzen, orain, holokaustoaren azken irtenbidea edo burura eramaten ari den momentuan, ez, Gaza ustutzeko agindua ematen, badakitenean ezin direla irten eta ez dagoela lekurik salbu egoteko Gazan, bideratzen dituztela, hori ez, kanpamenduak daude lekuetara, zeinak ere erasotzen dituzten, eta ez dagoen, ez zurik, ez janaririk, erietxeak ere bombardatzen jarraitzen duela, etxe bizitza guztiak bera botatzen, eta hori ez, euren txaleta, palestinar gabe usteko, beraien txaletak eraikitzeko aspaldi planifikatu zuten moduan. Segituan aipatuko dugu Gazako egoera, baina lehenik eta bain jakin nahiko nuke, Israelek bi erasoien ostean zentzuzkoa izan daiteke, akaso pentsatzea Israelen jarraipen bat edo izango duzuela, horrelako zerbait baieztatzeko zantzurik edo jarraipenik nabaritu duzue? Bai, guk ezakagu zalantzarik dronak leherkari horiek Israelek bidali zizkigula opari gisa, eta bai, gauero izaten ditugu dronak buruen gainetik bueltaka, eta bai, oso kontutan hartzen dugu aurreko flotilletan nola jokatu izan duten tropa sionistek, eta oraingoan
ala izan daiteke ere, gainera inoiz antolatu den flotillarik handiena da horrelako elkartasun ariketa batean, orduan gaude ere oraingoan nola Israelek nola jokatuko duen ikustear dago. Eta gazatarrek badute Sumud flotillaren berri? Egonda komunikaziorik? Bai, badago komunikazio zuzena flotillako kideekin, eta gero bideoak eta bidaltzen dizkigute ere, eta oso unkigarria da, itxaropena ematen diegolaren mezuak dira, edo umeak, bazakitez, gauzak eskatzen, jostailuak edo txokolatea edo eramateko, eta gure zai daudela, espero dutela heltzea, eta oso unkigarria suertatzen zaigu hori, ez, dauden egoeran egonda guk horrelako mezuak jasotzeko, oso unkigarria da. Eta beraien beharrei dagokienez zer eskatzen dute? Denetarik denaren beharra daukate, orduan guk eramaten ditugu bati bat janariak eta medikamentuak, eta orduan olakotan eramaten direnak, denborarekin edo beroarekin izorratzen ez direnak, pasta arrosa, esnea hautzan, eta gero medikamentuetan alizan den guztia ere, zekaro behar dituzte ere, ospitaletan ebakuntzetarako eta behar diren medikamentu asko ez direnak errezak topatzeko, baina alden guztia eramaten dugu itsasontzietan, baina kontua da ez dela bakarrik guk eramango duguna, baizik eta flotillaren helburua da 2007tik luzatzen den setio ilegal hori apurtzea, eta azken hilabetetan areagotu den setio hori apurtzea, eta mugetan blokatuta dagoen laguntza humanitario horri guztiari bidea ematea. Eta bloke hori nondikan hautsiko da, nondik aurre ikusten duzue Gazan sartzea? Orduan, gu, goaz Mediterranetik Gazara zuzenean sartzea, ezin dizuet esan nondik sartuko garen preseski, imaginatzen dute egoeraren arabera joango garela hori aurre ikusten, momentuz ez dakigu galdera horri erantzuten. Ikusi beharko da, baina ez dakit pixkat xetasunak eman gabe akaso planen bat, hori guztia ondo antolatua dago, pixkat planen bat bada, Gazaranzko sarrera nola egin izateko? Bai, planen bat bada, ontxiko buruari begira eta Israelen jokara ezberdinak aurre ikusten, baina ezin dugu aurreratu hori, gainera izango da ere alderdi askoren arabera, orduan utziko dugu hori berria aurrera gorako, oraindik egun asko falta direla. Hori, itxein beharko dugu, baina jakineko genuke ere, baita ere, bidaia honen ostean, zer espero duzun sentitzea Gazako kostaldera heltzean? Ez dakit, jakin badakigu, orain arte Israelek ez duela sekula utzi joan diren flotillak, Gazaraino heltzen, orduan espero daiteke oraingoen hori gertatzea, baina ez horren tamaina handikoa dela denez oraingoan, badaukagu itxaropena guk ere, gure erabakigarritasun osoa jartzen dugu hortan, eta egia esan da, ez dakit, emozio asko izaten ari dira egun hauetan, oso intensoa izaten ari da dena, fizikoki, psikologikoki, emozionalki ere, eta ara altzean, ez dakit, imagino posa helburua bete izanarekin flotillaren zehazki, baina baita ere, ez dakit, etxipen puntu bat ere badaukagu, oso berandu izango delako, hil diren 70.000 pertsona hoientzako, edo, datuak horren asko zer handiagoak izan daitezkela, irakurtzen ari gara egunotan, orduan, holako sentimendu partekatu bat izan daiteke. Badi egongo era, Sumud flotillaren bidaiaren jarraipenaz, Itziar, flotillatik, itxasotik, Mediterraneo itxasotik, bertatik zuzenean, eskerrik asko gizonetan gurean izategatik. Eta zuei ere, agur. Ikusi beharko da, nola heltzen diren Gazara, baina etorkizuna edo behintzat aurrekariak ikusita, arazoak etor litezke, erasoak egon dira, dagoeneko hainbat ministrok ere esan dute, hainbatek ez, ministro batek propioki esan du, terrorista gisa tratatuko dituztela, hemen ere, kaso sustengu ere beharko dute.
Pentsatzen ez zoritxarrez horrela izango dela. Egia da oain bera komentatu duen bezala masiboagoa dela, jende gehiago dijoala, eta nik aipatu nahi dut, bera entzutea ze jarrerarekin, emozio horrekin eta nahiko positibo ikusten dut. Baina eske egunero ari gea kontrako aldetikan erasoak ikusten, eta hori terroristak gisa tratatuko dituztela ja adierazita, zaila dutela uste dut. Baina horrelakoak egin behar dira, ez dira konponbideak, hori ere badakigu, baina behintzat jendearen protesta, borondatea eta hor erakusten da, eta ez dakit ikusiko dugu hurrengo astetan, lortzen duten, ez? Zaila da aurre ikusten zer... zaila da aurre ikusten nola izango den. Baina zer gertatuko den, ez da intzaila aurrekariei begiratzen baldin badiogu. Horretan, denetik daukagu, ez? Heriotzetatik, operazio kirurgikoagoetara, baina guztietan izan da honela. Zaila da neurtzen, gaur egun, imposible egiten zaigulako kokatzea gobernu zionistaren buru horretan zer noraino heldu daiteken beraien krudelkeria hori eta noraino heldu daiteken beraien kalkulo bat, ze azkenean kalkulo militar batekin jokatzen ari dira, ez? Askotan irrazionaltzat jotzen deguna edo gure burua ere nolabait babesteko esaten deguna zoroa dena, baina oso metodikoa da. Eta atzo bertan gaur gauean egin dituzten bombardaketa masibo horietan ikusi egiten da plana eduki badutela, ez? Orduan, argi dagona da, termino militarretan kokatuko dutela flotillaren sarrera hori, eta egia da masibo izate horrek, zailtasun batzuk eragingo dizkiela, baina represio izango dutela aurre ikusi daiteke oso erraz, aurretik ere izan dutelako, orduan. Ikusiko dira horren ondorioak zeintzuk diren. Nik uste dut berriro ere badagoela alde handi bat jendarte zibilaren eta administrazioen, erakundeen artean, ez? Azkenean jendeari da egin dezaken guztia egiten. Eta egin dezaken guzti horretan, flotillan parte hartzeko bezalako gauza nolabait ere esateko heroikoak ere egon badaude, ez? La Vueltan ikusi ditugunak eta bar, baina aldiz erakundeak askoz mantxoago eta atzetik doaz. Iruditzen zait, alata guztiz ere, erakutsi egiten dena da, jendarte zibilaren bultzada horrek ekartzen dula erakundeetan mugimenduak eta hori ikusi egin da. Egia da oso berandu dela, tartean 1.000 gazati edo dana delakoak hil egin direla eta daukaten sufrikarioa eta dagoen ekolonizazio plana eta barro horrek ez duela egin, baina egia da ere Israelen posizioa epe erdia sostenga ezina bihurtu dela. Eta flotilla historia horren partere izango da. Gogoan dut, pasaden ikasturte amaieran, Gaza, Palestinaz hitz egiten genuenean, atxikabetasun handiz ere aipatzen genuela, eta orain zer egin behar da. Ematen du akaso bereziki bueltaren adibidaren ostean, herritar askok, zeharka edo aurrera pausa behintzat ere eman dutela. Pixkatinak zionan inguruan, hortik abiatuta, azkenean zibilek, herritarrek, bai hemen eta bai leku guztitan erakutsi dugu desadostasuna. Ja ez da gerra edo sarraskia dan, ja gaude puntu batean, ez? Baina konponbide realak badakigu nortzuk hartu behar duten, esaten genuen Israelek dena estrategikoki, baina babesa eduki du eta dauka. Orduan hori apurtzen ez da bitartean, bueltako protesten inguruan edo fokua horrea eraman nahi badute, ondo dago, baina fokua benetan Gazan dago eta gertatzen ari dan guztiarek. Bagoitzeko bederatziak heldu dira. Informazioaren aria, naiz irratia.
Esan moduan goizeko 9 dira, Israelek lurreko operazioa abiatu du Gaza hirian hainbat hedabideren esanetan. Iraia Kamra, egunon. Egunon Peli eta egunon entzule, Israelgo armadak Gaza hiriaren aurkako erasoak areagotu ditu eta zenbait hedabide israeldarren arabera lurreko operazioari hasiera eman dio hiriburua hartzeko helburarekin. Gauean zehar tokiko iturriek EFE agentziari adierazi diotenez, Israelgo tankeak aurrera egiten ari dira Gaza hiriaren kanpoaldean pixkanaka lur gehiago hartuz. Hala ere, oraingoz Israel armadak ez du operazio hori ofizialki baieztatu, ez da gezurtatu ere. Israel Katz defensa ministroak mezu bat argitaratu du sari sozialean eta adierazi duenez Gaza sutan dago. Beritzetan armadak ez du etxiko eta ez du atzera egingo misioa bete arte. Gauean bombardaketa gogorrak izan dira misilak eta dronak erabilita. Artilleriaren erasoak ere salatu dituzte eta iluntasunean bomben argiek eta sute giro dramatikoa sortu dute. Oraingoz Gazako agintariek ez dute hildakoen edo zaurituen inguruko daturik eman. Horretaz gain egunaren nondik norakoak ere ezagutuko ditugu. Aritz Santa Maria, egunon. Egunon bai, Ipar Euskal Herritik hasiko gara gaurkoan. Izan ere, Ipar Euskal Herriko sindikatuek iraiak 18ko jardunaldia aurkeztuko dute. Lankontuak izpideak, Gipuzkoako erresidentzietako eta eguneko zentroetako elako langileek prentsaurreko eskainiko dute egungo kontratazioen inguruan hitz egiteko. Maderas de Llodio enpresako langileek elkarretaratzea eginen dute 12etan, enpresaren kaleratzen nahiak salatzeko. Izan ere, 151 langiletik 39 kaleratu nahi dituzte. Bestalde aipatuko dugu Tuteran, bakearen nazioarteko egunean Nadia Gulam omenduko dutela, Afganistango emakumeekin egin duen lanagatik. Ibaitik itsasora martxak 7. etapa eginen du Larraintzareta Donestebe lotuz. Kulturari dagokionean zenbait kontutxo ditugu aipatzeko Pegi. 19. eta 20. mendeetan emakumeek lan esparroan izan duen papera berreskuratu eta ikusarazten duen erakusketaren aurkezpena eginen dute. 10. Bilboko Itsas Museumen. Jaialdiaren aurkezpena 11. eta ordu berean Arantzazur Itarzaren zero negatibo poesia liburaren aurkezpena Bastidaretoan. Kiroletan aipatuko dugu Atletikek Txapeldun Ligako lehen partida duela Arsenalen kontra San Mamesen arratsaldeko 7 laurden gutxitan eta Naiz Irratian zuzenean entzuteko aukera izango duzuela Jon Garate, Iker Gurrutxaga eta Ane Urkirekin. Guzti horiekin gelditzen gara, eskerrik asko Aritz. Gero arte. Eguraldia eta trafikoa Naiz Irratian. Errepidetan bada nabarmentzeko jazorarik? Ohiko autopilaketak daude Bilbo, Barakaldao, Galdakao eta Leioa inguruan eta honez gain kami baten matxura dela eta AP8an Deban Irungo norantzan herri bat itxita dago eta autopilaketak daude beraz kontuz puntu horietan. Horixe bera, eguraldiari dagoken ez esango dugu Euskal Herria lainotuta daukagulako izonetan. Une honetan 14 gradu dauzkagu Gasteizen, Iruñan 15, 16 gradu Donibane Garazin, 17 gradu Donostiala Maulen eta 18 gradu Bilbo eta Baionan. Eguraldiaren nondik norako guztiak Iker Ibarruzeak. Jasotzera eta egonkortzera egingo du eguraldiak astearte honetan. Goizean hodei dezente agertuko da Ipar Isurian eta bereziki ekialdean, gehien bat Nafarroa ipar partean eta Pirinio kontran. Bertan gainera goizeko lehen orduan ez da aztertu behar tantaren botatzea, alare ezer gutxi izango da eta goizean zehar ostarteak irikitzen joango dira. Ego Isurialdean aldiz goizean goizetik ostarte politak nagusituko dira eta pixkanaka gainera zerua urdintzen joango da. Arratsaldean hodei baxuak desagertu egingo dira lurralde osoan eta arratsaldeko lehen orduetan soilik goi-hodei fin batzuk ikusiko ditugu zeruan. Gauean goi-hodei fin hauek desagertu egingo dira eta zerua garbi geratuko da. Haizeak goizean alakor xamar joko du, hegoaldean hego ukitu batekin, arratsaldean ipar-ekialdeko haizea lurralde osora zabalduko da eta bolada bizixea oren bat edo beste utziko du. Temperatura minimoak bera egingo dute, 10 eta 17 gradu bitartean errendituko dira. Maksimoek aldiz gora egingo dute, bereziki Ego Isurian eta bertan bero puntu bat ere izango da. Kantauriar Isurialdean oso neurri politiko temperaturak izango dira, 22 eta 25 gradu bitartean errendituz. Ego Isurialdean 26 eta 30 gradu bitartean errendituko dira. Temperatura freskoenak kostaldean neurtuz, altuenak aldiz herriberan. Informazioaren aria. Gure taldean parte hartu nahi duzu? Minbiziaren aurka lagundu nahi duzu? Bizkaiko minbiziaren aurkako elkartean aukera ugari dituzu boluntariotza egiteko. Informa zaitez 900 100 036 telefonoan edo kontraelkancer.es webgunean.
Bizkaiko dendetan eta zerbitzuetan ordaintzerakoan ekin QR-arekin. Fisioarenean ekin QR-arekin. Ilapaindegian ekin QR-arekin. Eta pintxopoteoan ere bai. Eskatu beti QR-a duen tiketa. Horrela, iruzur fiskala eta lehia desleiala saiesteko dituzu. Baina eta berriz ordainketetan ekin QR-arekin. Bizkaiko Foru Aldundia. Kultura eta hizkuntza politika sailak hizkuntza politikarako sailburuordetzak diruz lagundua. Informazioaren aria, naiz irratian. Goizeko 9:05 nabarmendu berri dugu, Israelek lurreko operazioa abiatu duela Gaza hirian. Hain zuzen zenbait hedabide israeldarren arabera, lurreko operazioari hasiera eman dio hiriburua hartzeko helburuarekin, eta hain zuzen, aipagai honen bueltan, inoiz baino hobekiago esanikan, hauxe bada ere, Espainiar politikagintzaren zalapartaren azkeneko kapitulua. Adierazpen deigarriak, Pedro Sánchezenak, ala Óscar López ministroarenak ere. El pueblo de Madrid, aclaro, por si alguien tenía alguna duda, no es de agachar la cabeza ni de mirar para otro lado. Desde luego ayer el pueblo de Madrid dio un grito al mundo en contra del genocidio y en defensa de la paz. Por lo tanto, eso es motivo de orgullo y no lo contrario. Keinu deigarria ere egin zuen, Óscar López eraldaketa digital arloko ministro espainiarrak, zehazki, palestinar bandera zeukan pina ere eraman zuen Europa Press Agentziaren ekitaldi batera. Esango dugu, bera ere Madrileko autonomia erkidegoko aurre kanpaina betean dagoela, Pedro Sánchezek Malagan egin zituen aurre kanpainako ekitaldi horretan bezala ere, zakit, jakin nahi dut, ea zuek nola ikusten duzuen, eztabaida hori orain Espainiar alderdian artean pilota bata besteari botatzen diotela, eta azken finean, esaten genuen, herritarrek bultzatu dutela, hautetxien diskurtsoa, baina orain ere, horre ere badagola, zer arrantzatu edo badirudiela eta eztabaida ere horretara joan dela ere, esan genezake ere, horren aurrekaria ere Euskal Herrian izan genuela. Bai, Euskal Herrian beti gonda mugimendu hori, eta Madrilen adierazpenako ondo daude, baina beste behin ere nik uste dut testu inguru horretan ere kokatu behar diala adierazpen hauek, eta erabilera politiko bat egiten ari direla honen aurrean nik uste nahiko argi dagola. Pedro Sánchezi ondo etortzen zaio, eta esaten ari dana da, esan behar duna, baina egin behar ditu, ez? Osea, neurriak hartzeko momentua ere bada. Hitzez haratago, eta, PP, Voxek esaten, argudio gehiegi ez dute orain, eta honen aurka egitea, edo bueltan gertatu dian istiluen aurka egitea, hori erabiltzen ari dira baita ere pixka bat beraien diskursoa indartzeko, ez da. Niretzako tristea da, fokua berriro esaten detelako, jartzen ari gehalako bueltako istiluetan eta arazoa benetan Gazan dagolako. Nire ustez sintoma bezala ulertu behar dira, eta da dekantazio sozial bat egonda oso fuertea dena. Nik uste Palestinarekiko elkartasun horrek mugak hautsi egin ditu, eta aipatu duzu Euskal Herriko kasuan, nik uste EAJ berandu konturatu zen errealidade horretaz, eta gainera hasiera batean akats nabarmen bat egin zuen EH Bilduren kontra egiteagatik, EH Bilduri Palestinaren aurkako zilegitasun hori berari emanda, ez? Eta Espainiar estatuan ere iruditzen zait berdin gertatu dela dekantazio sozial horrek ekartzen dula, auzi honetan posizio hartzeak jende bat alde eta kontra jartzen dizu. Niretzat harrigarria bada, ados nago Ainoarekin, Gazari begiratu beharko genioke, baina Espainiar politikaren barruan erradikaltasun exotiko bat dagoela PSOE-rentzat.
PSOEren diskurso hauetan, eta inkluso formetan, espin bat eramatea, onelako gauzetan dago, azken 30 urtetan, bakarrik Euskal Gatazkaren auzian igual eman dituzte onelako adierazpen gogorrak, onelako elementu simbolikoak, iruditzen zait, hor badagoela zerbait eta ziur asko horren zentzua daukala, gaur egun dagoen polarizazioa eta kalkulu elektoral bat ere horren barruan, ez? Baina horrek aldatu egiten du estatuaren dialektika eta ikusteko dago ze ondorio izango dituen. Iruditzen zait, eskubian jende asko PPren edo eskuinaren diskursoekin deseroso dagoen bezala, uste baitu Palestinaren auzian, Palestinaren alde egon behar dela, PSOEren establishment horretan ere jende bat deseroso egongo dela radikaltasun honekin. Egia da dialektikoa dela, gero erabakiak hartu egin behar dira, baina ikusi ditugu erabaki batzuk, orain arte hartu ez dituztenak, eta zentzorretan erakundei begiratzen badigu, konparatzen baditugu beste estatuekin, egia da aurrerago pizkat, aurrerago doazela. Orduan, nahi aparte Palestinaren auziaz daukadan kezkaz aparte, Espainiar politikaren barruan honek izango dituen eraginak interesgarriak iruditzen zaizkit, ez dakidalako horre ikusten. Ikusi beharko dugu, nola jarraituko duen Espainiar politika agintzaren talka guzti horiek, edo zen aitzaki beti badelako eztabaidarako abiapuntu, baina ondorengo aipagaiak ere soinu banda du. Mila 1975 urtea Euskal Herriarentzat funtseskoa izan zen, dena jokoan zen garaia, eta hori oroitzeko ulertzeko eta baita etorkizuna hausnartzeko asmoarekin Iratzar Fundazioak eta Olaso Dorrea Fundazioak 1975 dena jokoan zegoen urtea izeneko erakusketa aurkeztu berri dute, antxe izan ginen eta erakusketaren bisita gidatu eskaini digu Andoni Olariaga, Iratzar Fundazioko kideak. Andoni Olariaga, kaixo? Aupa, kaixo. 1975 dena jokoan zegoen urtea erakusketa aurkeztu berritan, oraindik hemen, aurkezpeneko jendea, bertan dagoelarik, 0 minutuko feedbackik edo impresioa? Bueno, nik jendearen aurpegiak eta lehenengoko iritzi gurutzatuak entzunda, posik, jendean ikuste. Azken finean erakusketa bat bertan esan dut, ez? Auto asko egin behar dituzu, gauza asko utzi behar dira kanpoan, garai horretan gauza bizipen asko egon ziren, eta azkenan gure buru hauste handienetako bat izan da sintetizatzea eta bizkat fokua jartzea, ez? Erabaki horiek hartzea, ez? Fokua non jartzen dugu, jakinda 1975 urtea dela batez ere giltzarria, horren bueltan badakigu zer gertatu zen, urrengo hamarkada guztia balintzatu zituen gertaera asko zirela, tartean, txikietatu agiren fusilamenduak, eta frapeko irurenak noski, baina baita ere erregimen bat arrakalatzen zi, joala, eta azken finan, eta laburtzeko, erabakia zen, nondik hasten gara kontatzen, eta orduan nondik hasten gara testu ingurua ematen honi, eta non bukatzen dugu, eta nik uste horretan gutxi asko asmatu dugula, bai. 1975 urtea da urterik esanguratsuena erakusketa honetan, baina abia puntua askoz lehenagokoa da, 40. hamarkada, hemen lehenbiziko panelean ikusten dugu, Francisco Franco, Hitler, Hendaiako geltokian besoa jasota, nola hasten da kontakizun hau? Claro, entzuten dugunean, 70. hamarkadako frankismoaren kontrako militanteak terroristak direla, iruditzen zaigu lehen esan dudan ariketa hori egin behar dela, ez? Kokatzen garela frankismoa da diktadura bat, altxamendu militar baten bidez, gerra zibil bat egin zuena, populazioaren zati handi bat akabatuz, Euskal Herrian ondorio latzak egon ziren, eta hemengo paneletan, ez, adibide asko jartze ditugu, ez? Ezagunenak dira, egon ziren fusilamendu eta heriotza guzti horiek, baina baita ere erbestea,
baita ere kontzentrazio esparruak, ume galduak edo baituak, gero kulturalki eta politikoki suposatu zuena Euskal Herriarentzako, gero egon zen analfabetismoa, horrek baldintzatu zituen urrengo hamarkada guztiak. Hemen ere aipatzen dugu Nafarroa garaian esaterako populazio osoaren 1% gora garbitu zutela, eta askotan jartzen dira bi adibide, Sartaguda Alargun herria deitzen dena, gizonen 15% garbitu zutela, eta tartean ikur bezala guk hartzen dugun borroka antifrankistaren eta batez ere haien basakeriaren ikur lasgarri bezala hartzen den Maravillas Lambertoren adibidea ere jartzen dugu, beraitarekin batera bortxatua, fusilatua eta gero txakurrei botata jantze esaten, Orduan, iruditzen zitzaigun, hasiera honetan, Euskal Udaberrira heltzen garen arte, nolabait 50. hamarkadan ja ikusten ditugunean argiprintza batzuk sartzen Euskal Herrian, bai kultura mailan, politikan eta bar, hori kontatu behar genuela eta bia puntua hor kokatu behar genuela nahi eta nahi ez. Hasierako testu inguru horretan, lehen bi panelak esan genezake akaso bortitzauak direla eta Euskal Udaberria delako panelean beste giro bat ere nabaritzen da. Gerraosteko 50. hamarkada horretan, frankismo betean oraindikan, argiprintza hoien oinarria edo motivazioa edo palankak zeintzuk izango lirateke? Nik uste askotan, hurbilpena, batez ere gazteek, hurbilpena egiten badute garai hartako historia, eztabaida eta hor sortu ziren erakunde eta mundu mailan egon ziren iraultza guztietara. Agian topatuko ez dutena da, askotan gauzak esaten diren, baino sinpleagoak eta zailagoak direla maila baten eta esplikatuko naiz. Azken finean herri bat altxatu zen momentu batean, hau da, bazegoen sujeto nagusi bat, Euskal Herria, baina erbesteratu da zegoena, oso pasiboa, ez zuena hortzimuga eraldatzaile bat eskaintzen herri bati, eta herri bateko gazte sektore batez etxipen hori hartu eta saiatu zen iraultzen, Orduan, sinplea esan nahi dut, esplikazio askotan sinplea delako. Baina gero konplexua ere bada, azken finean mundu mailan batzeudelako iraultza saiakera asko eta saiakera bakarrik ez, deskolonizazio prozesuak, Frantzia kolonia galtzen ditu, badaude borroka eredu, piloa, Sovietar Batasuna, eta Euskal Udaberria horretako gakoetako bat nik uste eta adierazten duna zergatik ere iritsi garen bezala urte honetara Euskal Herria bizirik eta etorkizunera begiratu diezaiokegula aurrez aurre izan zen asmatu zutelako Euskal Udaberria deitzen dugun testu inguru horretan Euskal Herriarentzako propioa zen zerbait eraikitzen, intuizio desberdinekin, eta horrek gero izango zituen bere espresio diferenteak politikan, Euskal Askatasuna erakundea sortu zen, baina baita ere kulturan, artegintzan, musikagintzan, egon zen, argiprintza horiek geroa 60 eta 60. hamarkadan, juten garela, ikastolen sorrera, euskera batuaren sorrera, eta barrez, pixka bat, olatu guzti horretan kokatzen gara 3. panel honetan iruditzen zaigulako pixka bat, argi hori ere jarri nahi geniola, hasiera beltz horren ondoan. Hasiera mamitsu horren atzeko panelera jarraituko dugu, 3. panel honek 10 urte jaso ditu, baina hemen atzean dagoenak urte bakarra, ez dakit, irakurri dezakegu Aberri eguna ospatu zela, baita ere lab publikoki aurkeztu zela, kasere sortu zela, baita ere Mikel Ejartza Lobo SCDko agente infiltratua eta politiko militarreko arduretan egon ostean atxarekadak ere izan zirela uda hartan, zakit dena jokoan zegoen urtea, baina mamitsua hitzarekin ere akaso definitu daiteke panel hau? Bai, era bat, azken finean, badaude momentuak historian demagun 20 urtetan ezer gertatzen ez dela, eta gero alderantziz, urte gutxitan edo inkluso urte batean historia azeleratu egiten dena eta gauza asko gertatzen direna, Nik uste, 70. hamarkadan hasi zen deskonposizio prozesu bat, frankismoak bere burua arriskuan ikusten zuen eta abiatu zuen abiatu zuen trantsizio asmo bat, trantsizio asmo horrek ez zuen nahi frankismoaren kontra egin, baizik eta bere buruaren kontra gehien egiten ari zen eta arrisku nagusienetzat jotzen zuen Euskal Matxinada horren kontra egitea, eta horregatik
nahiko krudela da panel hau, hor baditugulako, adibidez lehenengo atentatua baita ere Ipar Euskal Herrian, Espainiar kontrainteligentziak abiatzen dituen atentatuak, baina baita ere eta politiko-militarra, lege antiterrorista, errepresioa, bortxa, tortura, atentatu parapolizialak, gauza asko gertatzen dira, eta egia da gero aurrerago panel berezituetan eskaintzen diogula, data horietako batzuei jartzen diogula arreta berezia. Gero bete-betean sartuko gera panel horietan, baina akaso hemen arreta ditu dezaken data gakoetako bat ere bada, 1975ko urriako 25, enbaixadore estatuarra Felipe Gonzalezekin biltzen hasi zen, desklasifikatuta dauden txostenetatik, gaur badakigu, PSOE ordurako prest dela Juan Carlosi ardura bat emateko. Pixkat ere, gorabera horiek ere bereziak izan ziren, Felipe González Piriniak zeharkatu zituelako ere frankismoaren baimen berezi batekin, deigarria hori bere. Oso deigarria, eta egia da hau, azkeneko paneletara jun behar garela honek, edo erregimenak ze operazio egiten ari zuen eta ze osagai behar zituen prestatzen ari zuen trantsizio hori aurrera eramateko. Hor daude bi elementu, batetik enbaxadore estatu batuarra, horrek esan nahi du, Ameriketako estatu batuaken laguntzari gabe, ezinezkoa izango zitekeela aurrera eramatea, eraman zuten trantsizio prozesu hori eta bururaino eramatea. Eta bestetik Felipe Gonzálezen figura, eta nolabait Espainiar eskerraren, eta hor beste panel baten aipatzen dugun bezala, Espainiar sindikatuen ezinbesteko erregimenarekin nolabait tolestea, ez? Hau da, Espainiar erregimenak behar zuen ahalik eta txikimendu gehiago paktu sozial berri hori ahalik eta esango dugu ez demokratikoena, baina bai babes sozial handienarekin bermatzeko paktu hori, ez? Legetik legerako jauzi hori, eta nik uste aipatzen duzun adibide horreko ondo adierazten ditula bi ezaugarri horiek. Baita ere, 1975 urteko beste elementu berezietako bat ere izan zen, urte hartako aberri eguna, hemen hurrengo panelean nabarmentzen da, EAJ eta ETA Gernikako deialdi bateratura txiki zirela, beste hainbat eragile ere, denboraren distantziarekin ikusita, 50 urte aurrera ginez eta 2025 etorrita, pentsa ezina dirudiena gaur egun ere gertatu zen garaia. Bai, eta guri, edo hemen azpimarratu nahi genuena, gauza asko azpimarratu daitezke, ez? Baina Gernikako deialdi hura bateratua izan zela, ez? Krisi momentu batean, frankismoaren amaiera ikusten adien horretan, nolabait, eskerreko eta bertzaleak ziren sektoreak erabakitzen dutela elkartzea, oinarri batzuen, komun batzuen aurrean, erregimen horri aurre egiteko, eta denok Gernikara, leloak adierazten duen bezala, guri errelevantea iruditzen zitzaigun hori aipatzea, nola egon ziren alderdi sozialista, PCE, alderdi karlista, ORT, EAJ, eta uste dut esanguratxo bat dela. Aurrera joko dugu, lehen aipatzen genuelako, 1975 urtean egundako errepresio hori, baina baita ere kartzela, torturak edota infiltrazioak eta irudian hiru polizia. Nik uste, hemen 1975 urtean zentratzen gara, baina panel honetan esaten den bezala, frankismoagia sumatzen zuen bere deskonposizio prozesua irekia zela, hori era kontrolatuan deskonposizioa, ez baizik eta erregimenaren zutabeak mantendu nahi zituen, eta beldur horretatik, eta batez ere lehen esan dudan bezala, ikusita erregimenaren kontrako oposizio nagusia Euskal Herrian sortzen eta artikulatzen ari zela, prozesu desberdinak abiatu zituen, sumario desberdinak egin zituen, tartean oso ezaguna denez Burgosko prozesu hori, konstiente izan da, erregimena konstiente zen horrek ere mobilizazio handiak ekarriko zitula, baina hala ere martxan jarri zituen. Hor Loboren infiltrazioa ere aipatzen dugu, funtsezkoa izan zelako, ehundaka militante antifrankisten eta askatasunan aldeko militanteren atxiloketak eragiteko, eta gero bestak beste, hainbat hilketa Guardia Zibilaren partetik eragin ziren hainbat hilketaren erantzule ere izan zen. Kriston salbuespen egoera egon zen Euskal Herrian, garai hartan, eta horrek ere dimentsioa ematen dio herri honek momentu horretan bizkar gainean hartu zuela erregimen horren kontrako borroka, eta pagatu zuela tamainan ere egindako autu hori.
Aurrera egingo dugu, erakusketaren urrengo fasera, eta bereziki hemen arreta deitzen duten elementuak panelak baino gehiago badira objektu ezberdinak, pankarta bat daukagu, 2 pertsona agertzen dira, nortzuk dira? Bueno, pankarta hau oso berezia da. Hemen, gogoratu behar da, eta honek azalpen prebio bat behar du, Txiketa Otaegiren fusilamenduak ezagutzen ditugu, baina agian mundu guztiak ez du ezagutzen, hasiera batean heriotza zigorrak Jose Antonio Garmendia Tupari eta Angel Otaegiri ezarri zizkiotela, eta hainbat karambola eman zirela nolabait esateko, edo hainbat erabaki eta hainbat desgrazia. Batetik Tupa Donosti kanpoako kontrol batean armagabe atera zela, bala batekin Guardia Zibilak burua zarkatu zion, oso larri geratu zen, eta horrek eragin zuen momentu baten ateratzea heriotzogor kondena horretatik, naizta bizi osoko kartzela zigorra sarri zioten, gero egia da amnistiarekin, amnistiatua izan zela. Baina momentu horretan txiki atxilotu zuten, polizia baten heriotza leporatuta, eta hain zuzen gozegreba bat hasiko da kartzelan, modelon, Tuparen eta Otaegiren kontrako heriotz zigorrak salatzeko, eta ez zen kasualidadea izan, porque Guardia Zibilak oso pentsatua izan zuen alde batetik txiki bere garaiko terminologian, maketoa eta espainola zenez, eta nolabait Guardia Zibilarentzako nazioari traidore bat zenez, erabaki zuten bera zela egokia, gainera torturatu zuten are modu ankerragoan, espainol nazioari traidore izateagatik, eta pankartara bueltatuta, pankarta hau garaian hasierako heriotz zigor 2 haien kontrako manifestazio baten pankarta da, eta Olaso Dorreak bere artxiboan daukana eta utzi diguna. Bestelako objektu batzuk ere baude, Angel Otaegiren jertxea eta erlojua, edota Txikiren pipa eta eskalatzeko kaskoa. Lehen aurkezpenean esan duzu, akaso Txiki bera definitzeko moldetako bat, izan daitekara ere, zer nolako zaletasuna zuen mendiarekiko? Hori da, azkenean, honek pixka bat dimentsio humanoa eman nahi diote erakusketari, azkenean historiaz ari gara, memorian eraikuntzaz, baina ari gara ere hitz egiten 2 pertsonataz, momentu batean, bere afizioak zituztenak, erabaki zutenak Euskal Herriaren alde borrokatzea, Txikiren kasuan Extremaduratik etorritako seme bat, afizio handia zeukana, mendizaletasun handia zeukana, eta ikusi dezakegu, bere garaiko kasko nahiko berezi bat, eta erretzea ere gustatzen zitzaion, pipa nahiko bereziak utzi dizkigute familiaren aldetik, eskertzen dizkigunak hemendik, eta beste aldetik, Otaegiren jertxea daukagu. Kasu honetan, jertxe hau, momentu baten, Otaegirena da, funtzionarioak momentu batean, txiki fusilatzera doaz, eta errukiz edo, porque funtzionario horrekin badakigu asko hitz egiten zuela, eta harreman ona zutela, naizta harreman ona kakotxartean jarriko dugu, baina nolabaiteko harreman ona hitz egiten zutelako elkarrekin. Funtzionario honek jertxea ematen dio, eta Otaegik bueltan ematen dio jertxea, eta ordutik ona ikutu gabe txoko batean iraunduen jertxea da, eta irutzen zitzaigun ere, dimentsio hori, humano hori azpimarratzeko baliagarriak diren elementuak direla. Ikusita eta hori kontatuta esan daiteke gertuago sentitzen ditugu. Hori da. Eta erloju bat ere aipatzea ahaztu zaigu, baina azkenean elementu gehiago egon zitezkeen, gutxiago, nik uste helburua hori dela, eta bai pankartak eta bai elementu hauek pixka bat esan duguna errepikatzearren, 2 pertsona militante, Euskal Herrian aldeko militanteak, baina bere afizioekin, eta hementxe izatea, plazerra dela. Eta heriotza zigorrak iragarrita, naziarteko errekzioa, akaso horixe berare esanguratxoa izan zen elementuetako bat? Bai, ez gaitu harritzen, baina batzuetan historiak eta urteek aurrera egiten dute, eta atzera begiratzearen bertutetako bat da berriro gauzak bere lekuan kokatzearen aukera daukazula. Euskal Herrian bakarrik ez, Espainiar Estatuan bakarrik ez, mundu mailan izugarrizko mobilizazioak egon ziren
Euskal matxinada horrek izugarrizko babesa zeukalako. Esaten dugunean babesa esan nahi dugu Euskal gizartearen babesia erabatekoa eta kanpoan aita santuak berak errukizkarak egin zituen, Espainiako estatua nazio batuen erakundetik botatzeko eskatu zuten hainbat estatuk, eta baita ere Espainiako enbaxadari zu eman zioten hainbat herrialdetan, Portugalen eta Mexikon adibidez. Orduan, honek ere, aipatu duan hasierako, zer aukeratu eta zer kanpoan utzi. Guk uste dugu honek ere dimentsioa ematen diola, ez garela bakarrik kokatzen frankismo eta trantsizio orkestratu batean non Euskal Matxinadaren kontra altxatu zen frankismo hori, baizik eta baita ere babes handia zeukala mugimendu zabal horrek eta frankismoaren kontrako oposizio horrek. Urrengo panelean fusilamenduak dira aipagai eta argazkian ikusten dira 6 balazorro horiek Txiki eta Otegiren fusilamendutakoak dira? Bai, badira, Txikirenak dira. Hemen sartzen gara panel honetan egun fatidiko horretan, ez? Jon Paredes Manot Txikik 21 urterekin, 21 oso gazte. Hor badago Bartzelona ondoan gaur egun Ciudad Dormitorio deitzen denelako Cerdañola del Valles herri bat, alako menditu entortxo bat daukana, eta Guardia Zibileko pelotoi batek, gaina voluntarioekin, Eusko Gudariak abesten zuen bitartean balazo sakatu zuten, eta liberan egun berean goizean Burgosen Angel Otaegi hilko zuen beste Guardia Zibilaren pelotoi batek. Hemen ez gara hainbeste sartzen, baina baita ere oroitu nahi genuen, egun berean Oio del Manzanaresen frapeko 3 militante hiltzen dituztela, Jose Humberto Baena, Ramon García Sanz eta Jose Luis Sánchez Bravo, ez da beste prozesu sumarizimo batean. Eta, ondorioa hori da, egon ziren mobilizazio handiak, egon ziren eskaerak hori bertan bera usteko, baina Frankoren azken esekuzio hauekin, Euskal Herriari mezu argi bat bidali nahi izan zion, eta izan zen bide hori hartzen duzuen guztiok, ondorio hauek izango dituzue, orain dakigun bezala, ez zuen lortu, lortu zuen akatzea 2 militante horiek, baina ez zuen lortu Euskal Herriaren askatasun gozea, etetea, ez? Eta lehen aipatu dugu, 1975 urte mamitsua izan zela, aipatu dugu, trantsizioa bera, ondorengo 2 paneletatikan, akaso aipatu genezake, Arias Navarrok esanako, Espainoles Franco ha muerto, ez dakit, lehen esaten zenun, batzuetan historia edo jazoerak asko azkartzen direla, asko azkartze horren atzean ere agian egon daiteke Francisco Francoren osasun egoera bera. Bai, hor nik uste daudela kasualidadeak eta erabaki politikoak, ez dakit, kasualidadea, pertsona bat hiltzen denean hiltzen da, baina ia da 2 urte aurretik Frankok lotua utzi nahi izan zuela bere ondorengotza Carrero Blancoren almirantearen eskutzi zuenean Espainia estatua, baina eta Carrero Blanco hiltzen du eta jartzen du nola bai zalantzan hori, ez. Hemen azpimarratzen duguna da bagoazelako trantsizio horren nolakotasunari eta horren zutabei zein importantea izan zen, Juan Carlos Borboikoak berak uste dut frantziar irrati bati egindako dokumental batean egindako deklarazioetan, zein importanteak izan ziren berarentzako Francoren hitzak, ez? Oean zela, esan zionean, la única cosa que le pido es que preserve la unidad de España, eta Borboikoak berak esaten zuen, horrek gauza asko esan nahi zituela, eta gure ustez gauza bat gutxien esaten du, erregimen horrentzako eta erregimen horri aurre egiteko, nazio batasuna dela, nolabait apurtu beharreko flanko edo esan dezagun zirrikituetako bat, Esan behar da baita ere, Frankok urrengo panelera joan da, naizta lotuta utzi zuen Carrero Blancorena eta etak zapustu zion jokaldi hori, egia da Juan Carlos Borboikoarena, lege frankista batenpean bere ondorengotza ziurtatuta utzi zuela, beraz frankismoaren barruan eta frankismoaren printzipioen men eginez sortu zela figura hori ondoren izango zena trantsizioaren eta gaizki deituriko demokraziaren bermea,
eta bueno, hori ere adierazi nahi genuen, uste dugulako horrek testu inguruan jartzen dula, bai lehen aipatu den elementuekin, bai atzetik eta bai aurretik, norantza zijoan eta erabaki horiek hartuko zirela, ez? Eta lotzen, akaso oso esanguratsua den argazki batzuetara gatoz, bueno, batetikan aipatzen genuena, Borboikoaren koroatzea, Felipe, 6. gaur egungo erregeare argazkian. Bai, pentsatu dezakegu gaur egungo erregea nolabait libratzen dela, baina ez, bertan argazki batean egia da oso gazte dela, baina erakusten du, bueno, ondorengotzatik ondorengotzara dena lotua eta ongi lotua horren logika nola jarraitzen da. Gainera ez daztu behar Frankok orduan eta Juan Carlosen babesarekin edo alderantziz ekintza eta atentatu esparkatu. Fusilamenduak gertatu ondoren kontzentrazio masibo bat ere egin zutela urriaren batean, erregimenari babesa adierazteko, eta esaten dugunean, de aquellos polvos estos lodos, bueno, pues Borboikoak beti, bueno, garai hartan bai eta ondoren ere, bueno, presentatu dela edo alde egin duela erregimenak momentuan behar izan duen horrekin. Eta ondorengo argazkia, nik berezik esan nuke, oso esanguratsua dela, indartsua, Espainiar Estatuko Alderdi Komunista, hainbeste urtetako borroka horri ikusi dugu ere, 1975ean Aberri egunarekin bat egiten, baina hemen Santiago Carrillo Espainiako kamisetarekin, baloi batekin, eta kamiseta horretako armarria ez da edonolako, baizik eta Borboien koroa daukan armarria dena bada ere. Ez dakit nola lortuko zen argazki hori, baina lortu duenak meritua bintzat badu. Esango nuke, erratzen ez bali manaiz, eta atzean entzuten dagoena, bueno, erratzen bali manaiz behiratzeko Googleen bilaketa azkar batean, baina esango nuke interview aldizkariaren 82. urteko argazki bat dela. Ez dakit portadakoa edo barrukoa, ez banaiz erratzen. Panelari begiratuta hor badago metafora bat, oso ezaguna, Calvo Sotelok Bigarren Errepublikan esandakoa, eta iruditzen zaigu metafora bat dela esplikatzeko, orain esplikatzera noana, eta bueno, esaldia edo metafora da antes rojak errota, ez? Trantsizio hori eta sortuko zen erregimen berri hori, 78ko erregimena deitzen duguna, ez zuen bakarrik laguntza izan eta laguntza behar bakarrik potentzia mendebaldar handienarena, Ameriketako Estatu Batuakena kasu honetan, baizik eta behar izan zuen baita ere Espainiar Estatuko ezkerreko alderdi eta eragileen babesa kasu honetan sindikatuena. Hor badaude hainbat kontsezio, PSOEk Zuresneseko Kongresuan 2014ean onartzen du autodeterminazio eskubidea, baina hortik urte gutxitara albo batera egiten du. Bueno, hori bada nolabait, pagatu beharreko prezioa erregimen horren pastel zatia kudeatzera pasatzeko. PC-ren kasuan, eta pixkategia da argazkia provokatzailea dela, bueno, PC-ek onartzen du simbolo baztertzaile nagusia den Espainiar bandera, ez momentuan errepublikarra bakarrik erabiltzen zuelako. Guretzako honek adierazten du, bueno, metafora horrek adierazten du, zeharkakoa izan zela erregimen horren trantsizioarekiko babesa, eta eragile, ezkerreko eragile eta sindikatuko eragile horien laguntza gabe ezingo zela posible izan. Ez dakit, niri burura aipatzen da erakusketan Jose Calvo Sotelo, baina apur bat ezkertiago edo erdiago zegoen Juan Negrinek ere antzeko esan zuen. Con Franco ya nos entenderemos, ez da, baina... Eta nik uste zoritxarrez eta pen handiarekin eta maitasun handiarekin, porque asko lagunak eta ditugulako, baina Espainiar ezkerrak beti izan duela eta oraindik daukala errekorrido hori egiteko, ulertzeko Espainiar erregimenaren zutabetako bat, bere nazionalistasunaren uko instituzional eta politiko errotikoa dela. Hau da, hitz egiten dugunean badagoela lege bat, edo badagoela konstituzio bat, Espainia Estatuan bizi garen guztiok arautzen gaituenak, eta bigarren artikuluan daukana era zirkular batean justifikatua nazio espainolaren batasuna, eta hau da, ez dela oinarritzen jendartearen atxikimenduan, baizik eta zirkularitate batean, eta beraz, bueno, nola baiteko, ez dakit, zerutik, edo, bueno, hor aipatzen dugu, Falangeren Espainia es una unidad en el destino de lo universal. Bueno, hori da oinarrian dagoena, hori ulertzen ez duten arte,
gaurko erakusketan ere esaten duguna, ez? Garaiko korapilo hori askatu gabe jarraituko du eta arrastratzen ditugun problema estrukturalak arrastratzen jarraituko ditu. Eta amaierako bi panel hauek, Espainiar Konstituzioa eta todo ha quedado atado y bien atado, pixkate aipatutako kontzeptu horiek, zeharkakotasun horiek paperera eraman zirela esan daiteke. Bai, eta hemen, adibide batzuen bidez esplikatzen da. Todo ha quedado atado y bien atado. Entzuleak orain Googleen sartzen baldin badu Tribunal de Orden Publiko begiratzeko fetxa. Ondoren sartzeko Auzitegi Nazionala eta begiratzeko fetxa. Batalen egun baten izten da eta hurrengo egunean irekitzen da, ez? Hori da adibide bat, baina horrekin batera adibide asko jarri daitezke, ez? Egitura ekonomikoa, ze enpresa babestu eta auspotu ziren frankismoan eta gaur egun IBEX 35 zeintzu dauden goian, egitura juridikoak, egitura instituzionala bera, kongresua, senatua, senatuaren konposizioa hori dena, prokuradore frankiste diseinatutako legeen bermepean egin zen. Ez da bakarrik ailegatzen, ez? Lehen aipatu den anekdotara, baizik eta egitura juridiko oso bat egia da gero naturalizatu eta jendeak mai handi baten zoritxarrez onartu duela eta jokaleku horretan mugitu behar garela. Eta gero bestetik aipatzen dugu erregimen horren beste zutabeetako bat, ez? Espainiaren batasuna orain aipatu dana, baina batez ere lurralde zatiketa. Batetik nola saiatu ziren eta lortu zuten Hego Euskal Herriko lurraldeak zatitzen, eta nola lurralde horretako bat, ez? Batek oraindik ere, eta Espainiar estatuan, izan den estatutu bakarra, Nafarroa garaikoa, bozkatu ez dena. Horrez gain, gogoratu behar da berriro ere, eta beti, Espainiar Konstituzio horrek eseskoa izan zuela Hego Euskal Herrian, eta beraz defizit demokratiko horrekin abiatu zela, eta esaten dugunean, ez? De aquellos polvos estos lodos, hor hartu ziren erabaki guzti hoien ondorioz, kondenatu zutela herri bat sufrimendu latz batera, bide bat hartzera, ez? Intuizio batzuk lagun, hor etxirelako korapilo batzuk askatzeko baldintza jarri, baizik eta horiek legepean gotortu zirelako, eta gaur da egunan, non aurkitzen garen oraindik, Espainiar estatuan beste krisi bat dagoela, krisi ekonomiko, politiko eta sozial bat, baina batez ere lurraldetasun ikuspegitik badagoela krisi bat, erantzun bat eman behar zaiona, eta, kasu honetan erakusketa honek erakusten digu krisi horren jatorrian non dagoen. Metaforikoki horri akaso, hemen aipatzen duzen bezala, azkeneko panelean, korapilo edo halko genioke deitu, 50 urte igarota, Iratzar Fundaziotik eta Olaso Dorrea Fundaziotikan, zer hausnartzen duzue? Hemen, zuk esan duzun bezala, azken panel badago, panel diferentea dago, ez? Beste guztiak badira historikoak, lehen aipatu ditugun guztiak, ez? 14 panel, eta 15. panel honetan, kokatzen dugu pixka bat gaur egunetik, nola irakurtzen dugun garai hori, ez? Uste dugu ez dela, lehenenketa baina ez dela mimetizatu behar garaiak aldatu dira, zoritxarrez lehen aipatu ditut elementu batzuk aldatu ez direnak, baina beste batzuk bai, eta inozoa litzateke ez ikustea aukera leio bat badagoela gauzak aldatzeko, hau da, eta horrez gain ezin ditugula garaiko aktoreak gaur egun berdinak baliran bezala, ez, kokatu. Eta horren adibide da, Felipe González aipatu dugu hor, Felipe González gaur egun estatu sakonarekin dago, ez dago Alderdi Sozialistarekin, baizik eta gehiago kokatzen da Alderdi Populararen eta estatu sakonaren baitan. Horrek esan nahi du Alderdi Sozialista, beste zera eraldatzaile badenik, ez. Horrek esan nahi du aukera leio bat dagoela, eta guri tokatzen zaigula militante haiek bezala, ez, irakurtzen jakin zutenak momentu horretan autua zela frankismoaren kontra egita eta herri honi etorkizun bat eskaintzea, gaur egun guri tokatzen zaigula berriro ere lotuta utzi zuten korapilo horiek askatzen saiatzea eta gure herriari zerumuga bat eskaintzea, ez? Erakusketaren laburpen mamitxo honekin gelditzen gara, Andoni Olariaga, mila esker guren izategatik. Mila esker zuei. Elementu asko aipatu ditugu erakusketa bakarrean, 1975 urte mamitxua dela esan genezake, eta metaforikoki ere aipatzen zen erakusketaren bukaeran, eta 50 urte igaro ostean,
gaur egungo errealitateko miseria askoren korapilak ere, esan diteke askatzeko daudelarik, zuek lotura egiten duzue, garai bateko gertaera horien artean eta gaur egun bizi ditugun elementu horien artean? Bai, nabarmena da, ez? Kate hori oso identifikagarria da. Gero, badatoz beste garai batzuk eta beste hausnarketa kritiko batzuk egin beharko dira norberaren ibilbideaz ere, baina iruditzen zait oso nabarmena dela eta horregatik hain zuzen ere existitu egiten dela Euskal Gatazka bat. Euskal Gatazkaren oinarriak hor topatzen direlako eta horiek ez direlako askatu. Oso interesgarria iruditu zait eta gero ere nik kezka handia daukate transmisioarekin, belaunaldien arteko ze horrekin, eta askotan iruditzen zait gure belaunaldiko saiatzen garela gure kontuak gure erara kontatzen, eta zentzu horretan ez garela kapaz igual beste belaunaldi batzu eta heltzeko, eta zentzu horretan iruditzen zait saiakera guzti hauek beste formatu batzuk erabiltzeko, beste lenguai batzuk garrantzitsuak direla, Andoni kontatu dituen asko gure historia intelektualaren edo kulturalaren parte direlako, esaldi horiek errepikatu izan direlako gure formazio politikoan, kulturalean eta bar, baina iruditzen zait egon behar dula jarraikortasun hori, eta hori ematen da eskolaren bitartez, familietan, balioetan eta bar, baina kulturalki garapen hori egin behar da. Eta zentzu horretan oso kokapen zuzena eta interesgarria iruditzen zait, eta berriro diot, ohikoa ez den, guretzat behintzat ohikoa ez den lenguai batean, erakusketaren izaera hortan, aipatzen zen ituzten gauza fisikoak, beraien militante horien beraienak izandako jertxea, pankart, ez dakiz zerta, iruditzen zait horrek badaukala balio bat transmisio horri emateko beste bultzada bat. Ni transmisio horren kezkare badaukat, kulturalki gaur egungoa ere ulertzeko, nire seme bat 14 urtekoa, eta ikusten dut, ez daki, eske berdintzaio gaina, orduan, saiatzen gea, baina ez gea iristen. Orduan, edozein aitzaki, orain, 50. urte horrena dela, edo edozein formatu berrirekin, saiatu behar gera, hiru gauzangatik, bat memoria ezin degulako ahaztu, eta orain ulertzeko ezinbestekoa delako, baina datozen belaunaldiek ere ulertu behar dutelako nundi gatozen, ez akats berdinak aurrerantzean egiteko, eta kontutan eukita, testu inguru politiko, sozial, ekonomikoa nola dagoen mundu mailan, horrelako ariketa guztiak eta horrelako ekintza guztiak ongi etorriak izango dira. Horixe bera ere, antolatzaile nabarmentzen zuten erakusketaren helburuetako bat ere bazela, transmisio eta memoria egitea. Han bertan zeuden ere bai, Txiki eta Otegiren senideak, unkituak zeuden, nola ez, eta ez dakit galdera bakarra egitearren, beraien lekuan jarrita zelako uda pas igaro behar izan duten, esango nuke? Bai, noski. Azkenean, errekonozimendu bat eukitzeko eta beraien lekuan jartzeko, ez da. Nik nahiago dut oso beraien lekuan jarri, baina behar da beraiekin eta baita beste biktima guztiekin, Atzera pauso handi bat izan delako gainera, ez? Gentozen dinamika ez dut esango virtuoso, baina behintzat nahiko positibo batetik, non mantxo eta oztopoekin gauzak aurrera egiten nahi zian, eta zegoen nola egiteko adostasun bat, askotan aipatzen dut, Otegi atea zenean gartzelatik berak esan zuen, niretzat oso argia izan zen zerbait, bera momentu hartan ere oso argi irudikatzen zuena, eta da biktima guztienak izan behar dutela, ez? Ambizio bezala. Karo, hori esan eta hasi izan egurra jasotzen, eta berriro ere dekantazioa gertatu zen, eta egia da, bultzatzen gaituztela norberak bere biktimak nola baitere bestera eta ze horretara. Baina egia da, bazegoela dinamika nahiko positibo bat beste norabide horretan. Askotan Maria Jauregik ere planteatzen duen marko orokor horretan, eta guztien onarpena, guztien errekonozimendua, egia, justizia eta
zeitateatzen. Barkatu. Bueno, kontua da, dinamika hori uda hontan berriro apurtu eginda, eta apurtu eginda sendoena iruditzen zuen kate begitik, zala hain zuzen ere txikita eta herrien fusilamendua, ez? Eta zoeren aldetik, sekula gehiegi kinkan jarri ez duen adibide batekin, ez? Orduan, iruditzen zait, beraientzat pertsonalki sok bat izango zela terminoietan, hain zuzen ere, ostras, hau kanpaina baten parte bihurtzen gara eta bapatean zalantzan jartzen da gure biktima izaera egin zigutena horren grabea, zentzu horretan iruditzen zait oso zitala izan dela, baina beste alde batetik ere iruditzen zait buelta ere eman zaiola. Eta lehen Israelen kasua zitzein dugu dekantazio sozial bat eman da, eta nik uste dut Euskal Herriaren gehiengoa badagoela beste dinamika hori berreskuratu, eta ez bakarrik aurrera egitea, baizik eta azkarrago egitea. Eta horretan ere jendarte zibila klase politikoaren oso aurretik doa, eta iruditzen zait horri heldu behar diogula, eta posten naiz baldin eta atzo beraiek ere sentitu baldin bazian nolabait ere babestuta, hori dalagako egin behar dena. Aipatu duzu, erakusketa honi buruz Euskal Gatazkaren oinarriak hor daudela, eta hain zuzen, Sarek bigarren konferentziare antolatu du, urriaren 18an nazioarteko adituekin, ezin da gehiago luzatu lelopean. Gatazka konpontzeko hainbat eredu aztertuko dira, eta Irlanda eta Hego Afrikako ordezkariek hartuko dute parte, bertako adituek eta biktimek lekukotzak emango dituztelarik. Horien artean Michael Colbert hartuko du hitza, Irako kide ohia, zeina urtez luzez preso egon den. Gaur egun 25.000 preso errepublikano ibiltzen dituen erakunde beteko zuzendaria da eta laguntza eskaintzen du eta dizkietza sustatu. Kulbertekin batera Roef Meyer Hego Afrikarrak parte hartuko du, Nelson Mandelaren gobernuko lehen ministro zuria izan zen eta bere herrialdeko apartheidaren amaiera sustatzaile nagusietako bat izan zen. Horiekin batera Olatzi Iglesias Mujika presoen alaba, Carlos Martín Beristain Latinoamerikako hainbat gatazkatan parte hartu duen mediku eta psikologian doktorea, Paco Etxeberria antropologo forentzia eta Maria Jauregi etaren biktima egongo dira. Aurkezpenean Sarek azaldu du konferentzian azertuko duten puntuetako bat izango dela, gatazkaren konponbidea bilatze aldera espetxean jarraitzen duten 126 presori espetxe politika arrunta aplikatzea. Bizikidetzaren eta bakearen arloari dagokionez, guztiok pausea ematea eskatu du, biktima guztien egoerari irtenbide justu emateko salbuespenik gabe. Gehiago jakin nahi dugu ekimen honi buruz, Beñat Uribe Etxeberria, Sareko bozeramalea dugu gurekin. Egunon? Egunon. Badago zer ikasi Irlanda eta Hego Afrikatik? Noski, aurretik ere entzundako testigantzak dira, baina beti dago zer ikasia, naiz eta gatazka guztiak, zein herrialdetan izan diren ere, ezberdinak izan da ere, beti dago elkarrekandik zer ikasia. Irlanda eta Hego Afrikan, hemen gertatu ez den bake prozesuak eman ziren, eta oraindik ere emateko urratsak eman ziren. Beraz, zer ikasia ziur izango dugula. Ze punturaino esango zenuke gatazka kontzeptua txertatua dagoenik Espainiar estatuan? Espainiar estatuan gatazka bera bizitu bazen ere, Euskal Herrian bezain beste, esango nuke gatazka bera ukatu egiten dela, ikusi besterik ez dago biktimen errekonozimenduarekin. Eta bide horretan, urratsak emateko asmoz antolatu du bigarren konferentzia hau, lehenengoan zerikasirik atera denuen, bigarren mai horretatik, bigarren maila hain zuzen, etxera begirako zerbait da, bertako testigantzak entzutekoa, eta aurtengoan ere, atera nahi ditugu ikasgai batzuk, eta atera nahi ditugu noski, urrengo hilabeteetako bide horrian markatuko duten zenbait puntu klabe. Hain zuzen lehen analisi mailan ere, propioki Maria Jauregi aipatu da, ze punturaino da garrantzitsua etaren biktima batek halako jardunaldietan parte hartzea? Oso garrantzitsuzat jotzen dugu. Garrantzi handia ematen diogu noski konferentziak izango duen lehen zatiari, baita bigarrengoari ere. Baina azken zati hori, hain zuzen, Josebak eta Mariak irakurriko duten manifestu edo adierazpen horri garrantzia berezi bat eman nahi diogu. Nolabait ere, uste dugulako izango dela salto kualitatibo bat, izango delako aurrera urrats bat, eta noski garrantzitsua, esan dudan bezala, urrengo hilabetei begira bide horri bat ere erakutsi dezakelako.
Hor, propioki ere gutxiago aipatzen den elementua ere akaso izan daiteke justizia errestauratiboa, baina ze punturaino izan daiteke baliagarri hau euskal preso politikoen katebegiak askatzeko? Garrantzia handikoa izan daiteke. Ezin eman ditzakegu xehetasun gehiago, baina benetan garrantzitsua izan daiteken zerbait da, heldu beharreko gai bat dela iruditzen zaigu, eta bide horretan entzungo dugu adierazpena, eta bueno, hainbatetan errepikatu dudan moduan, espero dugu zenbait ikasgai ateratzea hortik ere. Adi egongo era adierazpen horretaz eta jardunaldiek ematen dutenera, Beñaturi Etxeberria sareko kidea, mila esker, gurean izateagatik. Mila esker zuei. Galdetzen genuen, propioki gatazka kontzeptua, ze punturaino egon daiteken txertatu Espainiar estatuan, hemen Euskal Herrian, aipatzen dugu askotan euskal kontzeptua bada, baina batzuetan ez dakit, agian kontzeptu horri argitasuna emanez gero, hor dauden arazo guzti horiek, min horiek askatzeko baliagarria izan daiteken abia puntu bat izan daiteke hori? Arazoa da, Espainiarren aldetik ukazio hori bentajismoaren beste parte bada, ez? Eta gainera kontakizunaren, bataiaren histori hortan oso bueno, mugimendu inteligente bada, ez? Ukatu egiten dezu gatazka bat dagoenik, eta zentzu horretan egiten dezun irakurketa guztia dago lotuta etaren jardunari, ez? Baina horregatik hain zuzen ere da hain importantea aurretik aipatu dugun memoriarik eta hori, eta esposizio hori, eta transmisio politikoa. Eta horrekin batera ere, ez geratzea memorian bakarrik, baizik eta kokatzea termino intelektual politikoetan non gauden gaur egun gatazka horretan. Gatazka existitzen delako, eta oinarritzen delako hain zuzen ere 75ko transizio horretan, eta da, konstituzio horretan esartzen dira 2 mailako herritarrak. Alegia, proiektu politiko guztiak, demokratikoak eta bakezkoak izan arren, ez dira bideragarriak, eta independentistona ez da bideragarria legalki. Eta horrek eragiten du gatazka orduan. Horren kausei ezbazia zaio begiratzen, beti ondorioetan geratuko gara. Eta ondorio horiek tragikoa direnez, eta mingarriak, eta oso ondo dago nelako konferentzia batean horiek tratatzea. Iruditzen zaitu aurrera pauso bat dela, kanpotik etortzen direneak ere oso iruditzen zaitu oso importantea direla. Rolf Meyerren kasuan ez daukagu denborari, baina merezi du figura horretan geratzea, apartheidaren amaieran bera zegoelako txurien aldean, eta bera izan zelako apartheidaren ministroa, eta aldi berean bera izan zelako negoziazioetako buru, gaur egun presidente den Ramaphosarekin batera. Eta pasa zan alde horretatik Kongresu Afrikarraren kide bihurtzeraino. Gero kritikoa izan da, irakaera bat politikoa izan du, baina alegia, erakusten du bere ibilbide pertsonalak ere ze puntutaraino gatazka politikoei irtenbide politiko bat eman behar zaien. Eta zentzorretan iruditzen zait, bueno, gu tematu indar garela, tematu indar garenez, bestela ez dagoelako garapen politiko posiblerik herri honentzat. Hori da, konferentzia nik ere positibotzat jotzen dut, eta kanpotik beste eredu edo konpondu diren gatazkaietako adituak parte hartzea, seguru ekarpen handia ingo dutela. Gatazkaitza Madrilen babida, presoen aferari dagokionez kanpotik, ematen duna da gaur egun konponduta dagola. Ez? Presoak hurbildu ditugu eta jazta, ze gehiago nahi dut, baina ez, oraindik ondorioak hor daude eta asko dago egiteko. Eta egia da, gut ematzen ez bagea, edo kasu honetan sare, edo beste edozin elkarte, aztu egiten dela, eta ezer pasako ez balitz bezala izango litzakela, hasi que goazen ikustea bertzen ematen duen konferentzi horrek. Taldearen impunidadeak ere zaildu egiten du, gatazkaren irudi hori argi egitea, ez? Ez baldin badaukazu, alegia batzuk preso baldin badaude, eta besteak preso ez egoteak horrek asko desitxuratzen du. Alegia, orain ikusi baldin badugu 6.000 pertsona torturatu dituztela gutxienez, torturatzaile horietako 10 barruan egongo balira, gatazka hori oso erraz irudikatuko litzateke, eta zuzen ere bi aldiz zitalagoa da hori,
impunidade horrek ere desitxuratu egiten duelako errealitatearen irakurketa normalago bat. Bentxe bertan, utziko dugu goiz honetako analisi maila, segundak besterik ez goizeko 10 izan daitezen, Ainhoa Jauregi eta Iñaki Soto, mila esker gurean izategatik. Goizeko 10 dira azken orduko garrantzitsua, Nazio Batuen erakundeko ikerketa batzorde batek ondorioztatu du Israel genozidioa egiten ari dela Gazako palestinarren aurka. Publiko egin duten azken txostenean frogak zerrendatu dituzte eta munduko estatuei beste alde batera begiratzearen arriskuez ere ohartarazi diete. Estatuek legezko ondori aurregin diezaieketelako ez badute jarduten Nazio Batuen erakundearen ikerketa batzordearen esanetan. Aritz Santa Maria, egunon? Egunon Pegi, egunon entzuleok, txostenean 4 ekintza genozida nabarmendu dituzte. Hilketak, gorputzeko eta buruko kaltelarriak eragitea, suntsipena eragiteko kalkulatutako bizibaldintzak nahita inposatzea eta jaiotzak eragozteko neurriak ezartzea. Krimen horiek genozidioaren berezko ezaugarriak dira, eta Israelgo agintariek eta segurtasun indarrek egin zituzten Nazio Batuen erakundeak azaldu dutenez. Gazako palestinarrak herri bezala osorik edo zati batean suntsitzeko berariazko asmoarekin. Israelek berehala eta ohiko erretorikarekin erantzun dio txostenaren argitalpenari. Israelgo atzerri ministerioak Hamasen ordezkari izatea leporatzen die egileei. Antisemitak izatea eta txostenaren ondorio guztiak baztertu ditu. Informazio distortzionatua eta faltsua dela esanez. Israelek lurreko operazioa abiatu du Gaza hirian hainbat hedabideen arabera. Bada azken orduko albistea bada ere Israelgo ejertzitoko 2 ofizialek hala baieztatu diotela CNN kateari. Eta kateak jakitera eman duenez erasoldia epeka egingo dute. Bart gauean ere bombardaketak eta erasoak gogorrak izan dira, misilak eta dronak erabilita eta Gazako osasun ministerioaren arabera gutxienez 40 lagun hil dituzte. Horietako 37 Gazako hirian. Gurera etorriz, Plentzia, Alkiza, Gernika eta Baztana eta gero Arruazu izan da bere burua Euskal Errepublikako parte dela deklaratu duen 5. udala ehun dinamikak bultzaturiko ekimenaren baitan Pegi. Eta honetaz gain, errepidei ere begirada eskainiko diogu, badago nabarmentzeko jazerarik? Aipatuko dugu deban izan diren autopilaketak arindu direla, beraz lasaitasuna da nagusi gure errepideetan. Eguraldiaren nondik norako guztiak, Iker Ibarruzeak. Jasotzera eta egonkortzera egingo du eguraldiak astearte honetan. Goizean hodei dezente agertuko da Ipar Isurian eta bereziki ekialdean, gehien bat Nafarroa ipar partean eta Pirinio kontran. Bertan gainera goizeko lehen orduan ez da baztertu behar tantaren botatzea, alare ezer gutxi izango da eta goizean zehar ostarteak irikitzen joango dira. Ego Isurialdean aldiz, goizean goizetik ostarte politak nagusituko dira eta pixkanaka gainera zerua urdintzen joango da. Arratsaldean hodei baxuak desagertu egingo dira lurralde osoan eta arratsaldeko lehen orduetan soilik goi-hodei fin batzuk ikusiko ditugu zeruan. Gauean goi-hodei fin hauek desagertu egingo dira eta zerua garbi geratuko da. Haizeak goizean alakor xamar joko du, hegoaldean hego ukitu batekin, arratsaldean ipar ekialdeko haizea lurralde osora zabalduko da eta bolada bizixea oren bat edo beste utziko du. Temperatura minimoak bera egingo dute, 10 eta 17 gradu bitartean errendituko dira. Maksimoek aldiz gora egingo dute, bereziki Ego Isurian eta bertan bero puntu bat ere izango da. Kantauriar Isurialdean oso neurri politiko temperaturak izango dira, 22 eta 25 gradu bitartean errendituz, Ego Isurialdean 26 eta 30 gradu bitartean errendituko dira. Temperatura freskoenak kostaldean neurtuz, altuenak aldiz herriberan. Hauexek orain artean nabarmentzekoak eta joan aurretik agurtuko ditugu bigarren kafeako kideak, Iñigo Asensio eta Goiuri Azeiza. Egunon, zer moduz? Egunon. Egunon ondo gara. Ondo, asteari giro hartzen? Bai, astearteak baduka giro hartzeko beharra, ez? Bestela, astea joaten zaizu girorik hartu gabe eta gu bagara gaurkoa osatzeko prez, bai. Hori da, jakin nahi dugu ere. Nolako kontuak izan dituzen aipagi gaurkoan? Tira, izpediko besten inguruan hariko gara, antolakuntzako bikideekin, eta pixka bate antolakuntza eta festen programatik aratako sortzen den mugaz bi aldetako hainbat udalerri eta elkarteen arteko elkarlan eta sare hori ezagutzeko aukera izango dugu.
Gerora Pablo Zurutuzaren lehen aldiz berriro estrenatuko dugu, Pegik pentsatuko du. Hau lehenago kontatu didazue, bai, baina azkenean gauza asko izaten ditugu hitz egiteko, eta denboraz kanpo, aurreko ostiralean ezkenuen estrenatu, eta gaur estrenatuko dugu Pablo Zurutuzak herki argazkilariarekin izandako lehen aldin inguruko solasaldi hori, eta bide batez, podcast horri ere hasiera emango diogu, eta Eukene Larrarterekin ariko gara, azken, berak aukeratu duen liburuaren inguruan osnartzen, Juri. Bai, berak liburu bat hartzen du, irakurtzen du, eta hortik abiatuta, hainbat gai ekartzen dizkigu jorratzeko, eta gaurkoan Jo Adicto liburua izango dugu izpide, eta gero drogamendikotasuna, alkola, eta pixka bat horrelako gaiak landuko ditugu. Aski interesgarriak denak, eskerrik asko. Eskerrik asko zuri, Pili. Eta gure partetik besterik ez, joateko tenore heldu zaigu, bihar ere bueltan, hementxen egongo gara, ondo segi, egun polita izan. Naiz Irratia. Naiz Irratian, bigarren kafea.